Egunon, mila esker guztioi gaur Lesakako kulturetxera hurbiltzeagatik. Gaurko saioa prestatzen ari ginenean, gure intentzioa zen 40 lagun elkartzea. Eta bizi dugun egoerakin nahiko zaila ikusten ginen hainbertze jende elkartzea, eta konten gaude helburu hori gainditu dugulako. Beraz, eskerrik asko etortzeagatik. Badakizuen bezala, Bortzirietan gogoeta prozesu bat jarri dugu martxan, eta Bortzietako euskalgintzaren norabide berria erabakitzea dugu helburu. Eta horretarako herritarrekin 2 saio antolatu ditugu. Lehendabizikoa gaurkoa izango da, eta bigarrena maiatzaren 29koa. Oroitarazi nahi dizuet, bigarren saio horretan berriz ere izena eman beharko duzuela, ez da nahikoa izanen saio hontako emandako izen ematearekin, bai, deialdia zabalduko dugu eta berriz ere izena eman beharko duzue. Orduan, gehiago luzatu gabe, gaurko egitarauaren aurkezpen eginen dizuet. Lehendabiziko, Patrik, Mankomunitateko Euskara Teknikariak, Bortzietako Euskara Mankomunitatearen sorrera eta ibilbidearen inguruko azalpena emanen digu. Ondotik, Kike sartuko da, Kike Amonarriz, hemen dugu gurekin, eta solasaldi bat prestatu du, pixka bat gu gaian zentratzeko eta hausnarketarako bidea irekitzeko. Ondotik, 3 esperientzia izautzeko aukera izanen dugu. Tolosaldeko esperientzia Mikel Artolak kontatuko digu, Hernaniko esperientzia Irantzu Jauregik, eta bukatzeko Arrasateko esperientzia Saioa Irastortzak kontatuko digu. Orduan, hitzaldiak aditzen ari zareten bitartean, eskatu nahi dizuegu pixko bat entzute aktiboa martxan jartzea. Hau da, hemen kontatzen diren gauzen artean zerbait interesgarria dela iruditzen bazaizue, emandako paper horretan idatzi. Gero talde dinamikan erabiliko dugulako. Orduan, 3 hitzaldi hauek bukatzerakoan, Kikek errandakoa borobilduko digu eta galderak egiteko tarte bat ere irekiko dugu. Hizlari eta galderak egiteko. Ongi. Gero, atsedenaldi bat eginen dugu, 20 minutuko atsedenaldi bat, eta aukera izango duzu kulturetxetik ateratzeko, alden neurrian ere arnasa hartzeko, eta hor sarrean ere kafe makina bat baduzue, zerbait hartu nahi baduzue, aprobetxatzeko. Eta behin pilak kargatu ditugula, talde dinamikarekin hasiko gara, Talde dinamikaren inguruko oharrak atsedenaldiaren antzinetik emanen ditugu, batez ere atsedenaldiaren ondotik ez garelako hona etorriko. Talde dinamikak bertze gela batzuetan eginen ditugu, taldetan banatuta. Baina horren inguruko oharrak gero emanen ditugu. Ongi. Hau da gaur goizerako prestatu dugun egitaragoa, eta erran bezala, orain Patriri hitza emanen diot, eta Bortzitako Euskara Mankomunitatearen sorrera eta izandako ibilbidearen aurkezpena eginen digu. Egunon, jardunaldiari hasiera ematea tokatzen zaigu. Hemen fokoen azpian pentsatuko duzue berua egiten dula, baina gehiago erranen nuke momentu honetan hotza dela sentitzen dudana, hotza eta urruntasuna, ez? Ez da guk gaurko pentsatua genuen eszenatokia gilarra, baina egoerak honetara behartzen gaitu eta espero dugu goizean zehar giroa goxatzen joanen garela. Gu labur arituko gara eta neritzek errandun bazala gure ondotik eta zuen lasaitasunerako segidan hemen izanen dire hizlari bisilak eta komunikatzaile onak. Aurkezpen labur hau kokatze aldera mankomunitateaz eta Euskara batzordeaz arituko gara orain. Batetik gogora ekarriko dugu mankomunitatea ze testu ingurutan sortu zen, nola, zergatik sortu zen, eta bertzetik labur bada ere kontatuko dugu 30 urteko ibilbide horrek zer eman duen. Iruditzen zaigu ariketa hau egitea garrantzitsua dela, etorkizunean zerbait berria edo sortzen baldin bada, nahi eta nahi ez orain arte egin dena ezagutu behar delakoz.
Eta ohar moduera erran nahi genuke gogoeta hau prestatzen mankomunitateko teknikariak ibili garela, Urko eta Bilek, eta, bueno, nahita nahi ez ikuspegi hori du, ez? Gure ikuspegia teknikariena, mankomunitatearen barrenetik gauzak bizi izan ditugun moduan eta ikusi eta ikasi izan ditugun moduan kontatuko ditugu. Egileran, lotsa pixko bat ere ematen digu sorreraz gu aritzeak, publikoan badelako dozen erdi bat lagun benpin, garai hartan lehenengo personan bizituzuna hura dena, eta, espero dugu haie guri kontatutakoa guk zueri behar bezala transmititzea. Sorrerari buruz, mankomunitatea ofizialki 1980an sortu zen, baina ez da hori guri gaur interesatzen zaigun data, aintzineko urteak gehiago interesatzen zaizkigu. Oroar, 80. hamarkada, behar badak Gibelera gore joaten algara, baina 80. hamarkadan ez Bortziritan bakarrik, badakizu izan zela mugimendu sozial eta kultural indartsu xamar bat, Bortziritan ere bai, eta Bortziritan sortu zen mugimendu horrek argi ikusi zuen gure eskualdean euskalgintza antolatu beharra zegoela. Eta, taldetxo batek Bortzirietako Euskara Batzordea sortu zuen. Talde hori orduko udal ordezkariekin harremanetan jarri zen, eta, badakigu eztabaida luzeak eta izan zituztela, eta, 1989an Euskara zerbitzua sortu zen. Euskara teknikari bat kontratatu zen, eta hor hasi zen olabait lanean. Naiz eta, garai hartan hasi ziren pentsatzen juridikoki ze forma zitzaion horreri, mankomunitate forma ematea erabaki zen, eta estatutuak eta onartu orduko, zen 1990ko maiatza dola. Badakigu aukera unitz aztertu zirela garai hartan, baina erabaki zutena izan zen erakunde misto bat sortzia, eta nolabait mankomunitatea izatea aterki bat, eta horren azpian lan eginen zutela instituzioek eta mugimendu sozialak, euskararen aldeko mugimendu sozialak. Eta, horrela sortu zuten zuetako haunitzek ezagutzen duzuen egitura hau, ez? Herri bakotxerako Euskara Batzorde bat sortu zen, Euskara Batzorde horitan daude udalak izendatutako ordezkariak, alkatea zein egotziak, Arantza Etxalarreta Igantziko kasun udaletik ordezkari bana, eta Berata Lesakatik bina ordezkari. Eta hor da zaparte, Herri bakotxeko batzordean, biltzen dire, bertako kultur elkarte, ikastetxe, bertzelako elkarte, bertzelako eragileen ordezkariak, eta norbanako euskaltzaleak. Inor ordezkatu gabe, honetan aritu nahi duten herritarrak. Gero, hau azkenin erakunde publiko bat denez, toki entitate bat denez, derrigorrez behartzun organo ofizial hori ez, hemen batzorde erabakitzailea deitzen dena eta udalean osoko bilkura izaten aldena ez. Hor, izenak dion bazala, erabakiak hartzen dire, eta erabakiak hartzen dituzte udal ordezkariek. Lehen errandugu proportzio hortan ez, Arantza Etxalarreta Igantzitik udal ordezkari bana eta Berata Lesakatik bina ordezkari. Eta, gero, gure ustez, mankomunitate honek zerbait berexia baldin badu aholkularitza batzordearen figura da, ez? Aholkularitza batzordean biltzen dire herrietako, Euskara Batzordetako kideak, baina udal ordezkariak ez direnak, ez? Nolabait, hor nahi izan zen mugimendu sozial horrek ahalik eta pisu gehien izan zezan mankomunitatearen erabakietan. Legez etzen posible izan aholkularitza batzordeak botorako eskubidea izatea, baina bai ahotsa izatea. Orduan, azkenean batzorde erabakitzaileak gehiengo osoz erabaki behar dituen gaietarako, adibidez planak onartzeko, aurrekontuak onartzeko eta beharrezkoa da aholkularitza batzordeak txostena egite edo bere iritzia ematea. Gero solastuko naiz berriz honeri buruz, baina iruditzen zaigu organo hau edo figura hau gerora ere gutxinez kontuan hartu beharrekoa dela. Horrela sortu zen mankomunitatea eta erran bezala 30 urteko ibilbidea egin du. Zer gertatu da 30 urte horitan?
Bueno, pues batetik, uste dugu mankomunitatea erakunde bezala hazi egin dela, baliabide ekonomikoak gehitzen joan dire, egitasmoak ere bai, egitasmo berriak sortzen joan dire, batzuk finkatu dire, bertze batzuk ez, baino berriak ere sortzen dire, bigarren plan estrategikoa garatzen ari gara. Bertzalde, diru laguntzen politika ere sendotzen joan da, ez? Euskalgintzako taldei mankomunitatetik ematen zaizkion laguntzak, sendotzen joan dire denborakin, eta horrez gain, adibidez, Nafarroan aitzindaria izan zen mankomunitate hau euskara ikasleen diru laguntzen arloan, gaur egun euskara ikasten dutenei matrikularen 100% ordaintzen zaie. Ekipo teknikoa ere sendotzen joan da denborakin, mankomunitatea euskara teknikari batekin abiatu zen, 2000 urtean bigarrena kontratatu zen, eta 2009tik aintzinera administrari bat ere bada. Gaurko gaiari begira, gehiago interesatzen zaigu ikustea zer gertatu den hasierako mugimendu sozialarekin, ez? Guk uste dugu, batzordeen bidez, eta batzutan, batzordeak indartuz, mugimendu sozial horrek une eta ekimen zehatzei eta baita zailtasun garaietan ere arrakasta handi xamarrakin erantzuteko gaitasuna izan dula, ez? Adibide batzuk jarriko ditut, adibidez Txipitapa telebista sortu zen garaian dirua bihartzen eta euskara batzordetan sortu zen ekimen bat diru bilketa bat iteko, nahiko arrakastatsua izan zena. Mankomunitatearen 20. urte hurrena erako ere erronka handi xamar bat planteatu genuen eta arrakastaz erami genuen aintzinera. Gero partaidetza prozesuak planteatu ditugu plan estrategikoak egiteko eta bigarrena pandemiaren testuinguruan emandat ez da izan nahi genuen bezala, baina lehenbizikoan 100 lagun biltzea lortu genuen. Ekimen zabalagoak ere etorri direnean maiz euskara batzorden bitartez erantzun zaie, adibidez euskaraldia edo korrik are kasu haunitzetan euskara batzordetatik bideratu da, eta Horrez gain, erranen genuke jakin dugula 30 urteotan zenbait momentutan gelditu eta pentsatzen, ez? Orain aurkezpen hau prestatzen ari ginela artxiboan begitzen hasi gara eta topatu ditugu 7 edo 8 gogoeta saio, intentsitate ezberdinetakoak, baina hori ariketa hori ere egin dugu, ez? Eta herrietako euskara batzorde, funtzionatu dute 30 urteotan, bere gora bera guziekin funtzionatu dute. Baina galdera da, hasierako mugimendu sozialura, iniziatiba izan zunura, hau dena montatzeko eta arekin ze gertatu denez, eta ikusten dugu apaltzen joan dela, eta mugimendu sozial autonomoaren ezaugarri hura urtua gelditu dela erakundearen barrenean, edo mankomunitatearen barrenean, ez? Ikusten dugu mugimendu bezala autonomia falta izan zaiola, mugimendu autoeratuaren ikuspegi falta, ikusten diogu, inertziaz funtzionatzeko joera nagusitu da behar bada eta dinamismoa ere falta izan da, lasaitze bat ere gertatu da, eta hori mugimendu sozial haunitzetan gertatzen da, ez? Hasieran badu indarra, gero erakundea sortzen da, eta erakundea sortzen den momentutik lasaitzen gara eta pentsatzen dugu erakundeak eginen dula dena, ez? Erlaxatzeko joera bat dago. Guk uste dugu ezkenukela pentsatu behar, ez da bortziritan ere, euskararen normalizazioaz arduratzen den erakunde sendo xamar bat dagolako, azkenuke pentsatu behar dena egina dagoenik. 3 hamarkadatan lortutakoa galtzen alda, estankatzen alda, eta hori ez gertatzeko uste dugu beharrezkoa dela mugimendu sozial indartsu xamar bat izatea. Are gehiago, historiak erakusten digu mankomunitateak izan dituen krisialdietatik ateratzeko zein garrantzitsua izan den herritarren edo herri mugimenduaren lana, ez? Autokritikare egin behar dugu, ze uste dugu denborakin teknikariok pisu gehiegi hartu dugula batzordetan, denbora gehiegi, gure azalpenetan, informazio haunitz eramin nahi izan dugu bileretara, eta azkenin lortu duguna izan da bilerak jaia erabat informatiboak izatea, gure azalpena, gure
Eta azkenin espazio horik, ez dugu utzi espazio horiek izatea eztabaidarako eta gogoetarako tokia, ez? Parte hartzearen urritze bat ere gertatu da, bai kuantitatiboa eta bai kualitatiboa. Norbanako euskaltzaleen figura hori ez dugu lortu herritarra aunitz etortzea bere kabuz batzordetara. Eta bertzalde aunitzetan kultur talde eta eragile ezberdinek batzordetara etorri diren ordezkariek bete duten funtzioa ere batzutan nahiko epela izan da, ez? Errelebo falta ere izan da, eta errelebo falta zari garenean ez gara bakarrik errelebo generazionala zari, egia da ez dugula izan gaitasunik jende gaztea batzordetara erakartzeko, hori da bat, baina bertzetik ikusten dugu adibidez ikastetxe batetik. Urtetan ordezkari bat etorri baldin bada eta personarre momentu batin utzi baldin badu batzordea, horren erreleboa ez dugula lortu, bai. Transmisioan ere hutsune bat gertatu da, hau ere autokritikarako da. Joan den irailean bertze bilera batin geundela, herritar batek aipatu zuen gaur egun gazteek ez dutela ezagutzen hemen hizkuntz normalizazioan egin den lana, eta ideia horrekin itzuli ginen gu bulegora eta eran genuen, baina ez bakarrik gazteek, ez? Batzordetara kide berri bat etortzen bada tarteka, kide horire bileran sartzen da eta inork ez dio esplikatzen, nora heldu den, zer dago nor, zergatik egiten diren gauzak, eta orduan hor transmisioan hutsune bat dago. Eta are gehiago, sumatzen ari gara legislaturan hasieratan ere, udal ordezkari batzukin ere gertatzen zaigula hori, ez dutela deus ezagutzen egitura oneri buruz eta historia oneri buruz, eta hor badugu lan bat egiteko. Hau zen goti beti ibilbideari buruz kontatu nahi genuna. Hitzez gehiko erraten alda, baina gaurko gogoetari begira ari gara beti ere. Orduan, hemendik aintzinera zer? Euskalgintzaren gogoeta prozesu hau ez da gaur hasi, martxoaren 26an hasi zen. Egun horretan elkartu ginen Bortziritako, gaur egun Euskara batzordetan dabilen jendia, eta egin genuen ibilbidearen errepasoa eta orain bezala, ariketa batzun bidez eta hola, baina batez ere pentsatu genuen galdera baten bueltan planteatu behar genuela bilera hura. Izan ere, azken urteotan batzordetan maiz aipatu da Euskara batzorden bide hori agortua dagola, ez duela gehi gorako ematen, eta orduan erran genuen heldu behar diogu gai horreri, eta konkretuki bozketa bat planteatu genuen galdera honen inguruan. Bat gatoz, orain arteko Euskara batzordeen ibilbidea agortutzat ematearekin eta Euskararen aldeko mugimendu sozial berria sortzeko prozesuari ekitearekin. Eta hor, azpian ikusten duzen hori izan zen bozketaren emaitza, orduan batzordekide gehienek baiezko eman zuten, ezezko bat izan zen, eta bakarra izan zen, ez daki ez du erantzun zera mota horretakoa, ez? Erabaki hau ez da loteslea, errandugun bazala honek ukituko lioke zuzenean mankomunitatearen egiturari eta hori batzorde erabakitzaileak onartu beharko luke, baina azken finean hau da gaur egun batzordetan dabilen jendearen iritzia, ez? Orduan hau horrela izanik, zer gelditzen zaigu hasieran azaldu dugun egitura horretatik. Ez, batzordeek erabaki hori edo bide hori hartu baldin badute, derrigorrez gelditzen zaigu batzorde erabakitzailearen figura, mankomunitatea existitzen den bitartin organo hori horregoneta erabakiak hartu behar ditulako, eta gelditzen zaigu aholkularitza batzordearen figura. Errandugun bazala, etorkizunera begira, ez dakigu zer sortuko den, zerbait sortuko ote den ere, baina beti egon beharko da erakundearen eta mugimendu sozialaren arteko elkarlana, eta behar bada elkarlan horretarako organoa izaten alda, aholkularitza batzordea. Edo ez, edo orain da momentua, dena kasgoti paratzeko, dena birpentsatzeko, zerbait berria sortzeko, bertzerik gabe. Eta orduan, orain zer, erran bezala ez dakigu prozesu honetatik zerbait berririkan sortuko ote den, sortzen bada ere ze antolamentu izanen duen, nola funtzionatuko duen, baina uste dugu gogoetan hasteko behintzat badirela zenbait gai, gehiago ere baina guk gaur hemen 4 gai planteatuko dugu, kartulinan dituzuenak dire, eta
azalduko ditugu. Lehenbizikoa da talde eragileari buruz. Uste dugu, dena delako mugimenduren bat martxan paratzea erabakitzen badugu, derrigorrez beharko dugula izan taldetxo bat, hori antolatzen, hori nola egin pentsatzen arituko dena. Eta talde horrek izan beharko du anitza, batez ere adinari dagokionez, maizegia ditzen dugu hori gaztik egin behar dute, baina guk uste dugu adin guztietako jendik egon beharko dula hor, esperientzia ezberdinetatik datorren jendia, eta batez ere bortz herrietako jendia izatea. Bigarren puntu horrekin lotua dago eskualde ikuspegiarekin. Gure ikuspegitik bai edo bai eskualde mailan egin behar da hizkuntz normalizazioaren aldeko lana. Uste dugu herriz herri ez dugula indarrik hau egiteko. Bertzalde, iruditzen zaigu orain dela 30-35 urte honetan aritu zen jendik, guk bino puskaz argiago zula hau, argi izan zuten hasieratik eskualde mailako egitura bat egin behartzela, eta herri bakoitza bere kabuz ez zela gai hau egiteko. Baina sentsazioa dugu azken urteotan hori galdu dela. Izugarri kostatzen da, bakoitza bere herrian bai, baina gero ja eskualdera salto egite hori izugarri kostatzen da. Hori nabarmen ikusi dugu euskaraldiarekin eta baita bertze zenbait gairekin ere. Bertzalde, uste dugu garaia dela ere pentsatzeko erdigunean non egon behar den. Honen guztiaren egoitza non egon behar den. Uste dugu mugimendu honeri ikusgarritasuna eman martzaiola eta erreferentziala izan behar dula. Sortuko den mugimendu sozial horrek, naiz mankomunitatearen egoitza, praktikotasunari eta erreferentzialtasunari begira non kokatu behar diren eztabaidatu behar da, gure ustez. Eztabaida hau 2013an ateri zen ja, 2000 plan estrategikoa lantzen ari ginenean eta hor dago bueltaka. Bere garaian mankomunitatea arantzan kokatzea erabaki zen batez ere arrazoi simboliko batengatik, arantza zelako herririk euskaldunena, eta bertzalde garai hartan egia da zerbitzu pila bat sortzen ari zirela, gehienak Lesaka eta Beran kokatzen ari ziren, eta pentsatu zen herri txikietan ere kokatu behar zirela zerbitzu batzuk. Baina gure ustez igual balantzan paratu behar dugu kokapen horren arrazoi simboliko hori alde batetik eta bertzetik praktikotasunari begira, erreferentzialtasunari begira, ikusgarritasunari begira, nun egon behar duen honek kokatua. Nun ditugu herritar gehien, nun dago behar gehien, nun dago mugimendu gehien, igual buelta batzuk eman behar dizkigu horreri. Eta azkenik, mugimendu soziala sortzen bada ere eta modu autonomoan eta hori da desio duguna, beti ere pentsatu beharko dugu instituzioarekin elkarlanean aritu beharko dula. Orduan, bien arteko funtzio banaketa bat egon beharko da, baina bertzaldetik elkarlan bat ere egon beharko du. Eta elkarlan hori nolakoa izanen den ere pentsatu beharko dugu. Hau dire guk gaurko planteatzen dugun gaiak, batez ere, Eneritzek aipatu du goizaren akabilan izanen dugu horretarako talde lana. Bertze gaiak ere izanen dire eta burura etortzen bazaizkizue, apuntatu ze maiatzaren 29ko saioare hor izanen dugu horretarako, eta hori, ez da dile izan eztabaida hau bakarrikan guk planteatzen ditugun gaiekin. Eta, nire partetik hori zen dena, eskerrik asko, eta guain ja Kikeri emanen diogu hitza. Urko etorriko da, aurkezpena egitera. Egunon,
Lehendabiziko hizlaria aurkeztea egokitu zain niri, eta ez dut esango aurkezpenik merezi ez duenik, guztiok merezi baitute, baita Kike Amonarriz Gorriak ere, gure artean aski ezaguna izanagatik. Tolosan sortu zen, 1971 euskaltzalea, soziolinguista, humorista, aurkezlea, divulgatzailea, hainbat arlo landu ditu eta bideoparoa egin du. Gaurkoan, bere ibilbide ekintzailea azpimarratu nahiko genuke euskararen biziberritze saio kolektiboan eta mugimendu sozialetik egindako bidea eta egiten duen ekarpena. Gaztetxo bat zela, Abeigarreko euskal udalekuetatik bueltan erabaki omen zuen euskaraz bizi nahi zuela. Izan ere, handik erabat motibatua bueltatu zen eta jende askori proposatu zion euskaraz hitz egiten hastea. Ordura arte bere bizitza eta harreman gehienak gaztelania ziren. Ondoren etorri ziren gau eskolak, Tolosaldea Birre Euskalduntzeko elkartea, Euskal Herrien Euskaraz, Galtzaundi Euskara taldea, Tolosako Euskara Zerbitzua, Siadeko ikerketa elkartearen sorrera, bere ibilbidea Euskal Telebistan eta abar. Ibilbide koherente, bezain originala osatu du. 2019an, Elena Lakaren lekuko hartu zuen Euskal Elkarteen topagunaren lehendakaritzan. Urte hartan bertan, Euskararen bidegurutzetik liburua idatzi zuen, bere esperientziatik egindako lan sendo eta sakona euskalgintzaren egoeraren eta norabidearen inguruan. Bere hitzalditik, espero ditugu, etorkizuneko bortziritako euskalgintza berasmatzeko gakoak, eta horrez gain gaurkoan paper bateratzailea jokatuko du, berak aurkeztuko ditu gainerako hizlariak, eta eguerdiko dinamikarako idea nagusien bilduma egingo du. Mila esker gurera etortzegatik eta zurea da hitza. Eskerrik asko, Urko. Horrelako aurkezpenak entzunda, gogoa ematen du ez hitz egitekoa. Baina, tokatzen da hitz egitea eta 45 minutu, beraz, 11 gutxiotan, txanko, bukatuta. Hau, heldu dezaket, ez? Bai. Hola muitzeko. Horrela ingo dugu. Egunon guztioi eta, lehenik eta behin eskerrak eman, aukera hau, eskaini didazuelako eta egia esan, gaur poz-pozik, batetik lesakan gaudelako, muga pasa izan dugulako, horretarako aitzakia ere eman diguzuelako, eta Patriri eta Euskara Zerbitzuko, eta abantolatu duzuen hoi, eskerrak ere egin duzuen lanarengatik segia da, gaur Mikelekin batera etorri garako txan, eta zen ona den puntuak ondo jarritako saio batera joatea. Hemen egia da, puntuak ondo jarrita etorri garela, eta saiatuko gara puntu hori erantzuten. Azteko, Patria entzuten ari nintzen, gogoan dut hemen bortziretako komunitatearekin harremana aspaldikoa gara eta harreman hori ere aspaldikoa da, eta orain entzuten ari nintzaiola burura etorri zait, bi albiste eman behar dizkizu edala. Bata txarra eta bestea ona. Zigo nahi txarretik. Albiste txarra da, etzarete originalak. Eta albiste ona da, etzarete originalak. Uste dut hemen mai gainean dauden gai hauek, askoren kezka direla, gure kezkare badira, topagunetik esaten dut orain hori, eta islatzen dutela, behar bada fase aldaketa batean gaudela, eta Patrik esan zian, hasi berriro esplikatzen pixat bidegurutzearen ideia. Orduan horrekin hasi egun nahi, honekin badu, zer ikusia. Lehenengo izenburua, herritarren aktibazioa euskara bizi berritzeko baldintza. Eta aktibazioa hitz egiten dugunean, zertaz hitz egiten dugun, gero azaltzen joango gara, baino 3 argazki horiek dira herritarren aktibazioa. Beste gauza askoren artean, aipatu dira beste batzuk ere, horretaz ari gara. Eta hori da ezinbesteko baldintza, ez da baldintza bakarra, baina ezinbesteko da hori gabe, prozesua galditu egingo litzateke.
Bidegurutzearen inguruan, orain dela 3 urte, nik uste, beran martxo batean izan zen gainera, eta orduan batzuk entzungo zenuten, labur esango dut. Bidegurutzean gaudela, aipatu izan dugunean, 3 faktore klase aipatu izan ditugu, ez bata nazioartekoak dira, hemen ez naiz luzatuko, baina faktore guzti horiek globalizazioa, krisi ekonomikoa, pandemia, distantziak laburtu zaizkio, migrazio berriak, inglesa zabaldu da, internet, komunikazio sistema berriak. Horrek guztia mundua aldatu du, aldatzen ari da. Eta ari da aldatzen mundu guztia. Eta mundu guztiko hizkuntza komunitate guztiak eta hizkuntza guztiak ari dira nozitzen, ari dira bizitzen, ari dira beren haragian, bere komunitateetan, fenomeno guzti hauen ondorioak jasotzen. Eta esango genuke, historiaren azelerazio fase batean gaudela, esan ohi da, azkenengo denbora hauetan, eta azelerazio horrek mundu guztia ukitzen du. Horregatik, eta ekarri ditut adibide xume batzuk, gu mundu honetan, aiba, zer dan, bai, hoi da, bale, susto hartuet. Azken 2 hilabete hauetako, albiste batzuk dira. Notizio hori berrian etorziteken, euskara erabiltzen ez duten gazteak. Notizio hori atera zen, inork interesa bali badu, Ara egunkariak erderaz egiten duen edizioan. Interneten sartu zaitezkete eta irakurtzen bali baduzue, ikusiko dituzuen kasu guztiak ezagutuko dituzue. Ze, han gertatzen ari dena eta hemen gertatzen ari dena oso antzekoak dira. Hau, emakume hau, Islandiako hezkuntza ministra da, eta otsailean protesta bat egin zuen Disneyren aurrean, Disneyk ez zituelako banatzen islandieraz bikoiztutako pelikulak. Uste dut, historia oso gertuko egiten zaigula. Islandia da, estatua da, irla handi bada, eta hala ere kezkatuta daude. Reykjavikeko alkateak, orain dela urtebete esate zuen, kezkatuta zegoela islandieraren etorkizuna ea bermatuta zegoen edo ez. Hau, gaur bertan, atzo jakin genuen, parlamentari Jakobinoek berrirore elegitea jarri dutela, berresteko manifestazioak, eta Quebecen ere kezkatuta daude, Quebecen, Kanadan, eta Quebecen frantsesaren biziraupenarekin. Edo, biziraupenarekin baino gehiago, kasu horretan esango genuke, frantsesak momentu hontan duen posizioarekin inglesaren aurrean. Joan gaitezke, Txinara, eta ikusiko dugu, Txinako gobernua Mongolieraren aurka eramaten ari diren neurriak nolakoak diren, mundu guztia ukitzen duen fenomeno badau. Eta hor fase aldaketa bat ere ikusten da. Hau, gero eta gai internazionalagoa izango da. Eta gauza batetaz, ohartu gaitezen. Euskaldunak, kontestu horretan, erreferentzia importantea gara. Munduko beste hizkuntza gutxitu asko begiratzen ari dira Euskal Herrira. Eta uste horren kontzientziare izan behar dugula. Importantea da. Hori batetik, fase aldaketa hau, Euskal Herriari dagokionez, esango genuke, badaukala ere alderdi soziopolitiko bat. Azkeneko 10 urte hauetan ezautu ditugu argazki hauek. Argazki hauek imposibleak ziren orain dela 10 urte. Ez dut esplikatuko, badakigu denok. Aldaketak gertatu dira. Nahi baina handiagoa, txikiagoak hori beste kontu bada, baina hemen sortu dira beste aukera batzuk orain dela 10 urte ez zeudenak. Eta horrek ere zerikusia du bidegurutzearen idearekin. Baina bidegurutzearen idea batez ere, aipatzen dugu datu soziolinguistikoetan oinarrituta. Eta esango nuke hor, argi eta garbi gainera hori, bai Nafarroko iparraldean, Nafarroko zonalde euskaldunean, eta Araba Bizkaiak Gipuzkoan ikusten dela argien. Beste kasuetan, matiz batzuk sartu beharko genituzke, eta hori, esaten dugunean, bidegurutze batean gaudela, esaten dugu batez ere idea honetatik, abiatuta. Datuak ikusten baldin badituzue, hauek dira 2018an egin ziren inkestako datuak, zonalde euskaldunean, gutxi gora bera euskeraz
ondo hitz egiteko gai, ila biaren, eta ulertzen dutenekin batera, esango genuke ulermena ila 3 laurdenetara iristen dela. Baina, bastan bidazoa eta Larraun Leitzaldean Euskaldunen portzentajea 18an 80%, eta Euskaldun hartzaileak ila 7%. Horrek esan nahi du, zonalde hauetan erdaldunen kopurua 13%koa dela. Baldin bagoaz adinetara, eremu euskaldunari dagokionez, eta bere zonalde hontan baino bajuagoa da proportzioa, ikusten duzue. Helduenen kasuan, edade txarra daukagunon zati hortan, edade txarra daukagu, da puñeta bat, euskaldunen portzentajea 50%, gazteenen artean 80%. Eta honi erantzi beharko genioke, euskara ulertzen dutenen portzentajea. Portzentaje horiek buruan, egiten genuen reflexioa zen, eta hau errepikatuko dut, da zonalde hauetan, gutxienez hemen Nafarroko iparraldean, eta EAN esango genuke orokorrean, gero bestetan nabardurak sartu beharko genituzke, baina gure inguru hauetan, lortu dugu 25-30 urte azpikoen artean euskararen ezagutzaren universalizazioa ia iristea. Baina gaude, euskararen ezagutzaren universalizazioa ila iritsita. Zengo egunuke bide bat egin dugu gure generazioa atzea botata, 50% ezagutza zen horretatik, pasagara bidea eginez, ila 80% ezagutzara, eta esan genezake, ila 100% iritsi garela. Euskarazko matrikulazioak gure ingurune hauetan, ereduan ila hone iritsi dira. Eta orduan galdera da. Eta belaunaldi batean egin dugun bideo honen jarraipena, nun dago. Eta bideo horren jarraipen ezinbestekoa eta esango nuke nagusia, hezkuntza zaintzen jarraitu beharra dago, zehor, bestelako erronkak ere ari zaizkigu sortzen, horre ezin dugu defentsari jetxi, baina horren jarraipena erabileran dago. Eta orduan, esaldi batekin laburbiltzen dut, nola baita esateko bidegurutzearen idea, eta da. Lortzen balin bat dugu, hurrengo belaunaldian, ia ezagutzaren universalizazioa iritsi den belaunaldi horrek, momentu honetatik aurrera jada, erabileran aurrera pauso sendoak ematea, lortuko dugu euskara, Europan tamaina ertaineko hizkuntzen egoerarantz bideratzea, normalizazioarantz bideratzea. Baina ez badugu lortzen, ia euskararen ezagutzaren universalizazioa iritsi den belaunaldi gazte honek hurrengo 10 urtetan pauso sendoak ematea erabileran, gertatuko da. Urrengo belaunaldiak ikusiko duela guraso guztiek euskaraz badakitela, baina ez dutela egiten. Eta orduan galdetuko de, y esto, para qué es? Hori da. Nolait esateko, bi horiek. Gaurdanik dagokigu, bide handia egin dugu, baina gaurdanik dagokigu, urrengo belaunaldiari begira, erabileraren inguruko baldintzak, aukerak, ilusioak, motivazioak sortzea denoi. Eta hori da, bidegurutzearen, idearen, laburpentsua, labur esateko. Eta horrekin lotuta, bidea nagusi, eta hobe badakizkigu, kale erabileraren datuak, 89tik 2006ra mantxo baino gorantzko joera izan zutenak, eta hortik gora ikusi genuena bajisten ari zirela. Neurri handi batean, esango nuke, euskaraldiaren inguruan, euskaraldia etorri balima da, neurri batean, grafiko honen ondorioz etorri dela, eta euskalgintzan, eta bai erakundei dagokienez, bai mugimendu soziali dagokienez, gertatu diren gauza asko eta asko, grafiko honen ondorio izan direla. Momentu batean ikusi genuelako, kontuz, irabazitakoa galdu liteke. Are gehiago, galtzen ari gara. Eta horrek, nik uste dut alarma guztiak piztu zituela. Eta Nafarrora etorrita, Xabier Erizek prestatutako grafiko bat ikusteko, zein izan den evoluzioa 91tik 2016ra. Jarrerak, alde gehioso alde,
ezagutza eta erabilera. Datu hauen inguruan esplikazio asko egon daitezke eta irakurketa asko, baina horiek dira datuak. Eta horrela ikusten duguna da, bai aurreko erabileraren datuan, bai hemen inpas moduko bat. 2016-2017ko datuak dira, inpasarenak, berriak oraindik ez ditugu, baina hortik dator bidegurutzearen idea. Inpas batera iritsi gara, eta hemen arre ala so egin barra daukagu, eta egokitze zaigu arre egitea. Eta erantziko nuke, bidegurutzearen idearekin, han edo hemen inoiz aipatu izan duen, eta Patrik aipatu duen beste bat. Eta da, 80ko hamarkadan martxan jarri ziren, nola esango nuke euskararen instituzionalizazioa 80-85 urtetan, 80ko hamarkadan hasi zela, orduan sortu zian legeak, sortu zian ETB, sortu zian Bortzirietako Euskara Komunitatea, sortu zen hainbat erakunde, eta erakunde horiek sortu zituen belaunaldia jubilatzen ari da. Laizter esango dut gara, baina oraindik ez. Bizi ziklo bat, bete da. Zuek betetzen ari zareten hau, eta krisi moduko hau, esango nuke euskalgintzan hainbat erakundetan gertatzen dela. Besteak beste, eta topaguneak ere, Galtzaundi 80an sortu zen, aurten 30 urte bete ditu, badago eraberritzearen behar hori. Hori, esan da gero, horregatik esaten dugu, momentu klabe batean gaudela, eta momentu honetan aukera handiak ditugu, segurazko gure historian izan ditugun baldintzarik onenak ditugu, normalizazio prozesu bati modu sendoagoan emateko Euskal Herri osoan, gero sartuko inateke, matizekin, jabardurekin, baina egin da irakurketa bat, azkenengo, gure historiaren azkenengo 100 urteak, esango nuke, noiz izan ditugu baldintza hobeak Euskal Herri osoan, hizkuntza normalizazio prozesu bati ekiteko. Baldintza hobeak nahiko genituzkela ez dauka dudarik, baina guazen analizi erreal bat egitea. Hobetu ditzagun, baina ezagit hobeak izan ditugun. Orokorrean. Baina asmatu behar dugu, baldintza berri horietara egokitzen. Ez dira orain dela 30 urtekoak. Ez digute balio, nik askotan esaten duena, ez planteamendu eta ez diskurso 80eroak. 40 urte pasa dira, eta ez alperrik. Astinduak behar ditugu. Bien, hontan, baina hau dana, egin da gero esango nuke, eta nondik etorri gara ona? Eta ona, etorri gara, eta ez gaite, eta ostetor, euskeraren normalizazio prozesuaren ezaugarrietako bat da, ezaugarri nagusietako bat munduko beste prozesu batzuen aldean, batez ere prozesu sozial bat izan dela. Eta hau, herritik, herri mugimenduetatik, iniziatiba sozialetik, militantzia aktibotik sortutako prozesuak izan dira. Hau guztia sortu zen 0 laguntzarekin, ia. Eta gero etorri da, laguntza instituzionala edo babes instituzionala handiagoa edo txikiagoa, udal batzuetan handiagoa, beste batzuetan baino. Hemen, Nafarroan, ezagutu ditugu, aldeko gobernu oso gutxi, kontrako asko, baino beti onda ere, babestxo bat, handiagoa, txikixagoa, kontrako indarra handiagoa, baino batez ere, mugimendu sozialaren indarra izan da, ona ekarri gaituena. Horrek sortu du, hori da etxepare irakurtzen hasita, 1555 beti esate, jalgia di plazara, 500 urte pasa eta balio du, mezuarek. Lehenengo horri irakurri eta balio du. Coca-Colaren mezuek ez dute iraungo 500 urte, etxeparerenak iraun dute. Daukau publizista hon bat, gure literaturan. Bien, baina hemen daukagu, hemen dago klabeetako bat. Hemen dago klabeetako bat. Eta klabe hori, esango nuke eta hoia pixkate behiratu ingo dut, ze bestean enrollatu ingo nez. Soziolinguistikan, hizkuntza planifikazioan, dabiltzan aditu guztiek, aitortuko dute gauza bat. Eta da, hizkuntza batek iraungo badu, jarraituko badu, indartuko bada, dago baldintza oinarrizko bat. Eta da,
herritarrek nahi izatea. Eta herritarrek nahi izatea, gero, gauzatzen da bi aspektutan. Hizkuntza transmititzea, eta hizkuntzarekiko atxikimendu sozial horri esker hizkuntza erabiltzea. Hori da lehenengoa. Eta gero dator, bigarrena da, horrekin biziraun dezakezu, eta gero dator ja babes instituzionala behar da. Babes instituzionalik gabe aguantatu liteke, erresistentzia egin liteke, biziraun liteke, 2-3 belaunaldietan. Ez gehiago. Gero babes instituzional hori behar da aurrera egiteko. Baina, herritarren atxikimendurik ez baldin badago, babes instituzionala ere alperrikakoa izan daiteke. Eta horren adibide dexente badaude munduan ere. Horrekin batera, esango genuke, bi arrisku ere baditugula momentu hontan. Eta da, eta Patrik aipatutakoek zerikusia dute horrekin. Gehieginzko instituzionalizazioa edo instituzioetan delegatzea. Eta hori gertatzen ari zaigu neurri batean. Badago delegazio bat, gainera, badago sensazio bat gainera, belaunaldi gazteetan handiagoa, behar bada gurean baino eta da, hau badijoa, eta badijoa. Eta egingo dute, ari dira egiten. Horrek arrisku handia dauka. Eta da, dinamika sozial hori ahultzea, eta esango genuke, hizkuntzaren biziberritzeak behar duen autu personal hori, konbentzimendu personal hori, jarrera personal hori ahultzea. Hori bat. Eta bigarren arriskuara izan liteke, herritarren eskaerarik ez badago, herritarren presiorik ez baldin badago, instituzioak ere bertan goxo egitea eta relajatzea. Ez badago eskaerarik, kito. Orduan, arrisku horiek hor baditugu. Egin dezagun kontu, hemendik aurrera, ez euskararekin bakarrik, islandierarekin ere, edo frantsesarekin Quebecen, edo galesarekin, edo maorierarekin Zelanda berrian, herritarren autokonstientea izango da, baldintza ezinbestekoa prozesuak aurrera egin dezan. Eta instituzioetatik ere, prozesu honi, babesa ematen, bultzada ematen, jarri dezaten. Hori izango da ezinbestekoa. Besteak beste, eta pandemian ikusi dugu, hizkuntza hegemonikoen indarra sekulakoa delako. Eta iristen zaigulako gure etxe barruetaraino. Adibide bat jartzearren, ikusentzunezkoen inguruan, azkenengo urtebete honetan ikusi dugun bilakaera. Gure etxe guztietan, guain galdetuko banu hemen. Orain dela 2 urte zenbat zeundeten abonatuta plataforma batean, segurazki beso gutxi altxatuko ziren. Eta galdetuko genuke, eta orain zenbat gaude, altxatuko lirateke beso asko. Eta hor aldaketa bat egon da, eta ez da izan ona euskararen zat. Gero, hortaz, itzen liteke, baina, ez gara luzatuko. Hizkuntz inertziek beti jokatuko dute hizkuntza hegemonikoen alde. Beraz, guk behar ditugu bi babes. Babes instituzional bat, esango genukena, diskriminazio positiboa eta lehentasunezko jarrerak bultzatuko dituztenak gure hizkuntzen alde, baina batez ere behar duguna da, ahaldundutako herritarren multzo zabal bat. Hizkuntz autu hori egunean egingo dutenak. Ze, egin kontu, hizkuntzaren biziraupena 3 mailatan jokatuko dugu, hemendik aurrera bata da maila individualean, norberak erabakiko du, euskara zenbat, zertarako eta zeinekin egingo duen. Ja, ari gara erabakitzen, denok, elebidunak gutxienez bagarelako, eta hurrengo belaunaldia eleanitza. Gero dago, maila mikrosoziala. Eskoletan, lantegietan, dendetan, elkartetan nola jokatuko dugu. Eta hori badago neurri handi batean, gure esko, bai maila individualekoa, eta baita maila mikrosozial hori. Eta gero ja,
partidaren urrengo zatia ja maila makrosozialean gertatuko da. Ia hizkuntza politika handiagoak edo kasu batzuetan baita Europa edo mundu mailakoetan. Guk bi maila horietan behintzat jokatu beharko genuke eta ondo prestatuta egon gutxienez esparru horietan euskararentzako arnasgunea funtzionalak lortzeko. Eta hori posible dugu. Gure inguruetan oso posible. Egoera hau buruan, hor topagunearen inguruan, badaukagu pixka eta hausnarketa talde bat, eta orain dela, pandemia aurretik jabukatuta genukan, pandemia etorri zen, eta iaz kaleratu genuen txosten bat, da berrindartu eta jauzi. Nahi baduzue, interneten dago sartuta, berrindartu eta jauzi ikusiko duzue. Eta hor, galdera bat planteatzen genuen, ez? Eta zen, egoera honetan, fase aldaketa honetan, urrengo 10-20 urtetara begira, non jarri beharko genituzke lehentasunak. Hizkuntzaren biziberritze prozesuari begira. Eta eskema honetara iritsi ginen. Eta da, orain arte, arrazoi osoz eta logika handiz, gure baliabide personal, ekonomiko, sozial gehienak hezkuntzan jarri ditugu. Euskaldunak sortu behar genituen. Eta hori lortu da, ikusi dugu lehen. 30 urte hauetan, ezer lortu balin bada, izan da Euskaldunen kopurua handitzea. Bere gabezia guztiekin, badakigu, denak ez direla maila honarekin atera, hori guztiak badakizkigu, utxune guztiak, baina lortu behintzat hori lortu da. Gaur egun, bortzirietan, euskara ulertzen ez duen 15-18 urteko gazterik ez dago, ez bada etorri berria dela. Edo oso despistatu da bilela munduan. Gertatu liteke, baina ez dira, bakanak dira. Hori lortu da. Hemen erronka berriak ere ari zaizkigu sortzen. Eta horiei erreparatu beharko diogu, eta hori hemen zaudetenok eta hemen gaudenok ere horri erantzuten asmatu beharko dugu. Eta da, etorri berrien integrazio linguistikoa nola lantzen den, gaur egun familia erdaldunetan bizi eta euskararekiko harreman gutxi duten hoien hizkuntza mailan nola emendatzen da, nola handitzen da, nola hobetzen den, hor kultur konsumoa nola zabaldu, hor baditugu erronka oso potenteak jarraitu beharko dituguna. Batzuk lehendik zetoztenak eta gaur beste batzuk handitu zaizkigunak. Baina aurrera begira, urrengo belaunaldi begira, nun jarri lehentasunak. Eta orduan, gure irudikoz, bi dira ezinbestean lehentasuna behar dutenak eta jauzi bat behar dutenak. Eta jauzi esaten dugunean, ari gara maila kuantitatibo eta kualitatiboan jauzi bat ematearena, ez? Jon Sarasuak esate zuen, hemen planteatzen ari garena da Guggenheim berri bat. Ari gara ja, ez gauzatxo bat, baizik eta ja, jauzi bat. Eta hori nun, bat, esparru ez formala. Bi hitzetan esateko, eskola ezinbestekoa da, baina eskola ez da nahikoa, hori badakigu. Eta gutxienez, gure ingurune hauetan, ikasle guztiak lortu balin badugu, 25, 30 urte azpikoen artean, ezagutzaren ia universalizaziora iristea, ez dago eragozpenik adin hoiei zuzenduriko eskaintzak euskaraz izan daitezen. Hori egoera berria da. Ulertzen dute. Beste histori bat izango litzateke, beste zonaldetan edo iparraldean. Hor ere, handitu beharko da eskaintza hori, eta hor progresibotasun bat markatu beharko da. Baina gure ingurune euskaldunetan, eta demagun, Nafarroko zona euskalduna edo Gipuzkoa, nola esateko, sartu genitzake Bizkaia eta Araba ere bai, gaur egun 15 urte dituzten gaztei zuzenduriko edozen jarduera euskaraz egin daiteke. Salbuespen emate ongo da, baina orokorren ez dago problemarik.
Eta hemen sartzen dira, aisialdia, eremu digitala, kultura eskaintzak, familiak, hor jauzi bat eman diteke. Eta hor sartzen dira, komunikabideak sartzen da, esparru asko sartzen da. Eta bigarrena izango litzateke, esparru sozioekonomikoa. Eta hor ere, planteamendu oso simplea da. Zertarako ari zarete, batzuk, aritu zarete, edo ari dira gure, seme alabak ez dut esango, hilobak esan barraka dira, praktikamente, zertarako ari dira euskara ikasten, gero, gutxienez euskeraz ere lan egiteko aukerarik izango ez badute. Beraz, hezkuntza sistemaren jarraipen logikoak izango litzateke, eta izan behar du esparru sozioekonomikoan ere jauzi bat ematea. Uste dut hor, baditugula bi esparru oso potenteak. Eta Patrik aipatutako puntuei lotuta, hemen ja hasten gara usaitzen, hau euskaldunduko bada, mugimendu sozial indartsu baten behar ezinbestekoa dela. Eta hasi gaitezke sumatzen, hor ere bai, baina hor behar bada, hanka instituzionalak zeregin handiagoa izan dezakeela. Eta baita beso teknikoak ere. Hasten gara, horre nabardura batzuk ikusten. Pasako dugu hain, bai, ze bestela luzatu ingo naizta. Eta prozesu honetan, ze eragile behar dira. Patrik aipatu ditu. Eta hemen, 3 multzo dauzkagu. Bata daukagu erakunde publikoak, oso garrantzitsuak, ezinbestekoak, daukagu euskalgintza soziala, indartu beharrekoa, eta ezinbesteko hau ere, eta bestelako eragileak, era guztietakoak. 3 hanka hauekin funtzionatzen dugu. Horrela funtzionatu izan dugu beti, eskema hau ere erabili izan dugu euskaraldia esplikatzeko, baina eskema honek balio digu euskararen hurrengo urteetako biziberritze prozesuari ekin ahal izateko. Eta hau, bortzirietan nola? Eta, azken batean, hemen dauzkagu. Jarri dut, bortzirietako euskararen, berrikuntza garaietan zaudetenez, izango da, bortzirietako euskararen, mankomunitatea izaten jarraitu dezake, mankomunitate berritu bat izan liteke, edo agian, hori zuek erabakiko duzu, baina oso zer behar dela hor bai. 5 udalak horiek jarraituko dute, pentsatzen dut, ez? Ez da, fusiorik eta ez duzu aurrik ikusten, ez du ematen, ez? Hola, UEMA hor dago, eta orduan hemen, erakunde publikoetan, hemen, agente hauek hor jarraituko dute. Gero daukau, euskalgintza soziala, norbanakoak, hemen zaudete, eragile batzuk ohikoak direnak, ikastetxeak direla, euskaltegiak direla, ongi dago, eta zer gehiago egon daiteke hor. Eta hori da beste galdera klabe bat. Nola egituratuko da euskalgintza soziala? Eta galdera ikur horri ere, erantzuna hemen eman beharko diozue. Aurreratuko dut, nire ustez, natorren lekutik natorrela gainera, garrantzitsua dela egituratzea. Era batea ala bestera, baina hor nukleo indartsu bat egotea, ezinbestekoa dela gero dinamika sozial indartsuak paratzeko. Eta gero egongo dira beste eragileak, eta hor sartzen dira era guztietako eragileak. Eta hau guztia, sartzen dugu esango nuke perspektiba batetik, eta da, herrigintza berri baten perspektibatik. Ez dira alperrik pasa 30 urte, eta uste dute urte hauetan guztietan ere, hainbat irakaspen jaso ditugula, hainbat esperientzia jaso ditugula, beste hainbat mugimenduetatik ere jaso ditugu ekarpenak, proposamenak, gero irantzuk aipatuko digu, baina feminismotik asko ari gara ikasten, euskalgintzan ere, baina baita bestelako mugimenduetatik ere, eta orokorrean badaiz bat ere askotan aipatzen da orain, gobernantza berria, esaten da. Eta hor, baina gobernantza berri hortan, badago paradigma bat
oraindik ere, teorikoki onartzen dena, baina gero praktikara eramatea kostatzen ari dena. Alde guztietatik kostatzen ari dena. Eta da, nola egiten da, administrazioa, erakundeak, euskalgintzak, guztia hori gobernantza eredu batera ekartzen. Teorikoki mundu guztiak onartzen dugu, baina gero praktikan horrek sortzen ditu. Zalantzak eta egonezinak. Eta honek behar zen gaitu neurri handi batean, erakunde bakoitzak prozesu honetan zeukan papera eta lekua ere berrikustera. Hori gero Mikelek esplikatuko du, Tolosa aldean ere hori nola bizitu izan dugun, baina horrek deserotsotasunak ekartzen dizkigu denoi. Eta hori hona da, ez dakit arrasaten ere gero saioa, pentsatzen dut hortik ere joko duela. Eta egin kontu, demokraziak orain dela 30 urte, bortxiretako euskaren mankomunitatea sortu zenean, hemen praktika zen, botoa eman, ordezkariak, eta puntu hor bukatzen zen nola baita esateko kontua. Gero etorri zen parte hartze sistemak, hori ja pixa zabaldu da, eta gaur egun Europa mailan nik uste dut ja, eta behar bada bizi ditugun bestelako krisi tipo guztien ondorioz ere, lankidetzan jardutearen premia ere azaleratzen ari da. Baina ez gaude ohituta lankidetzan jarduten, hori ere esan behar da. Eta denok ditugu gure mesfidantzak, gure beldurrak, gure zerrin behar da, denok bertan goxo egiteko joera dugu, hori guztia daukagu hor. Eta guzti honekin lortu nahiko genukena da, euskararen biziberritze prozesuare, erdigunera eramatea eta erdigune aktibora eramatea, ez? Hau, ondo. Esango genuke, eta hau, topala betik ateratako hausnarketa batzuk dira ere, ze prozeso guzti honetan, gero da, nun kokatzen garen, nora iritsi nahi dugu, eta irutza izango badirela irizpide batzuk oso oinarrizkoak direna, baina aintzat hartu beharrekoak. Eta leheno ere, bateren bat aipatu da hemen, ez? Anistasuna aipatu da, guk zoru komunaren idea ere landu izan dugu, ez? Zoru komuna zer da azkenean, hemen balin bagaude, da zerbaitek lotzen gaituelako. Eta hori da, batzen gaituen hori da. Zoru komuna, eta kasu honetan esango genuke, euskera jendea, hori xamarren termino erabiltzeagatik, badagoela gure helburua litzatekela, euskalduntasunetik eta euskalgintzatik gure ekarpena egitea mundu hobe baten alde. Hori da, gure posizioa. Eta hor, euskara jende horrek, guk nukleo horretatik aktibatu nahi dugu, mugitu nahi dugu gure hizkuntza komunitatea. Baina hori egin nahi dugu beste dinamika sozial eraldatzaileekin batera, eta gero gainera euskal gizartea eta mundu guztia ere mugitu nahi dugu. Eta hor, perspektiba desberdina daude, estrategia desberdinak ere erabili beharko dira, baina azkenean guk esparru osoetara iritsi nahi dugu. Nondik, eta hau dena, nondik hasi? Hemendik. Soluzioa hemen dago. Hau ezakit notizio hona dan, edo txarra dan. Baina edo zuek egiten duzuen, edo sinistuta egon zaitezte, gaur ona etorri ez diren batzuk egongo dira, baina nukleoa hemen dago. Beraz, ezin duzu eskapatu. Gauzak dian bezala. Zuek zarete. Egokitu egin zaigu. Zorti hori badaukagu, hori ere badalbiste ona. Guri egokitu zaigu. Hemen balima gaude da, badaukagulako kezka, badaukagu ilusioa, egin nahi dugulako, horregatik gaude hemen. Gero, bakoitzak baduka bere kokapena, bere denborak, bere, denok ditugun gure kontuak, baina prozesu hau, leku guztietan urte batzuk baditugu, orain ere batera eta bestera tokatzen zain mugitzea, eta hemen horrelako prozesu bat mugitzeko ezinbestekoa da motore bat.
Eta hori, deitu nahi duzuen bezala, nik talde eragilea deitu diot, baina horrek mugitzen du. Horrek fallatzen duen kasuetan, prozesuak ez dira aktibatzen. Azkenengo urte hauetan, egokitu zait hainbat lekutako prozesuak ezagutzea, talde eragile hori eratu den ia kasu guztietan, gaur egun badago, edo euskara elkarte bat, edo talde bat mugitzen dana, edo batzorde bat, edo badago. Mugitu da. Hori egituratzea lortu ez duten kasuetan, esango nuke, gelditzen da dena, gaur egun oso modan dagoen, termino batekin esateko, egoera likidoan. Hor dago, baina norbaitek harria botatzez badu hori ez da mugitzen. Eta kasu horietan nork botatzen du harria, Bagarbia esan da, edo euskara teknikaria, horretarako prest balin badago, edo baten bat kanpotikatu nahi, euskaraldien behar da, eta baten bat, horretarako bai, baina denbora, baina oso plik. Beraz, hemen badago, talde eragilearen behar hori badago, baina talde eragileak behar du ere, inguruan, bolondrez kuadrilla bat, esango duena, hainbesteraino ez, baina gu laguntzeko laneko betiko eskema, ez dugu ezer asmatzen. Eta gero noiz behinkako laguntzaileak. Iruditzen zait hau oso oinarrizkoa da, baina esan beharra dago. Hori garbi eduki behar dugu. Eta gero hemendik, bai, beste eragileekin, hezkuntzarekin, alorra soziatiboa herritarrak, hortik sortuko da. Gero hori nola egituratzen da norbeste historia da. Hor ja baditugu, asko ikasi dugu. Asko ikasi dugu zaintzaz, asko ikasi dugu militantzia moduez, asko ikasi dugu antolaketa eredu diferentez. Hori ja, beste kontu bat izango litzateke. Biopala, pasein naiz, ez? Bai, eta gero, zer egin, hau, Patrik jarritako puntuak dira, jo, eske zaila jarri dizkiu. Eta, funtzio banaketa nola egiten da? Bageneki, funtzio banaketa, barkatu, hau da. Nik ustet, herri bakoitzean diferentea dela. Are gehiago, herri edo eskualde bakoitzean demorarekin ere aldatu dela. Badira oinarri batzuk, oso simpleak direnak, eta zer dagokio hanka instituzionalari, instituzioak. Hanka instituzionalari, dagokio udalak, dagokio administrazioa, dagokio arauak, hori badagokio, hori hanka sozialak ezin duen, hori hanka instituzionala da. Hanka sozialari zer dagokio? Hanka sozialari dagokio aktibazioa, normalian hanka instituzionaletik inola ere egin ezingo lirateken hainbat aspektu. Logikoagoa da edabideak sortu behar balin badia hanka sozialetik sortzea, edo gazteekin zehoz egin behar balin badia hortik egitea, edo sustapena egitea, elkartegintza lantzea ere logikoagoa da hanka sozialetik egitea. Eta gero beste guzti hau, hezkuntza, kulturgintza, lan mundua, ezagutza, sensibilizazio, digitalizazioa, hori egin liteke batetik edo bestetik, edo bietatik, ondo banatuta. Eta uste hori aldatzen da herriz-herri. Merkataritza leku batzuetan lantzen da zuzenean euskara zerbitzutik. Beste leku batzuetan lantzen da euskara elkartetik. Beste leku batzuetan kontratatzen da aholkularitza bat. Beste kasu batzuetan egiten da denen artean. Lan mundua oso desberdina da. Lan mundua lantzerakoan herriko denda txikia lantzea edo BM-ko arduraduren gara joan behar izatea. Oso desberdina da, 2 langileko tailer batera joatea edo 200 langile dituen enpresa batekin hitzen behar izatea. Eta hor sartzen da funtzio banaketa. Euskaraldian ikusi dugu hori ere. Oso desberdina da, Euskaraldia batzordetik voluntarioek egin ditzaketen bisitaketa lanak, edo jada euskara zerbitzuetatik, udaletatik bideratu beharreko kontuak. Hau da gero, behin horrelako prozesu bat lantzen hasten denean, oso aintzat hartu behar den puntu bat ikusteko, bat zein dar dauden, ze komenientzi dauden, eta zer egin daiteken. Baina uste dut,
inertziak alde batera utzita, hau bai komeni dela oso ondo eta oso garbi eta oso zintzo jartzea mahai gainean, zein izango litzateke banaketarik egokiena kasu honetan bortzirietan. Nor izango litzateken agenterik egokiena esparru bakoitza lantzeko edo esparru bakoitzean bakoitzak ze funtzio izan beharko lukeen. Eta hori ez inertzietatik abiatzea, ez historiatik abiatzea, baizik eta gaur egungo analizi batetik. Eta gero, aintzat hartu beharreko puntu batzuk, eta badakit, txintxo nabil, ez? Bale. Bai. Puntu batzuk, eta kotxean elkarrekin etorri garelako, eta pixka txibatu diogu. Bakoitzak gure aldetik prestatu dugu, baina gero, egia da kotxean gentozen, atera zaizkio, Patriri atera zitzaizkion puntua, Mikeli atera zaizkio, eta nahi atera zaizkize. Hauek dia, egunero, mai gainean ditugun, kezkak. Lehenengoa da, horrelako prozesu batian, ezinbestekoa da, eta oso oinarrizkoa da, baina hola da. Eta da, eragileen arteko konfiantza eta parekidetasuna. Itzeitea parez pare eta itzeitea konfiantzan. Hori importantea da. Eta garbi itzeitea. Iruditzen zait horrelako prozesu batean, historiak pisu handia duela. Motxila askorekin iristen gara maira. Eta bakoitza dauzka bereak, bakoitza dauka bere historia. Alako udalak zer egin zion, alako elkarteria, alako elkartek hau egiten zuela, baina gero, eta zer, alakoak eta alakoak kompetentzia dutela. Bueno, hori guztia gure realitatea da, eta horri ezin zaio izkin egin. Horri begiratu hartzaio aurrez aurre. Baina modu zintzo batian, kontutan izanik planteatzen ari zaretena, hau, Tolosa aldean, komentatu izan dugu behin edo behin, eta guk planteatu nahiko genukena da, urrengo 20 urtetara begirako antolaketan nola antolatu behar dugun euskararen inguruko lana urrengo 20 urtetara begira. Eta hasi ahal, zerotik hasi ahal izan bagina, gaur egun planteamendua zein izango litzateken, eta gero hori erkatu errealitatearekin. Baina uste hor, ariketa hori zintzu egitea importantea da. Patrik aipatu du, Bolondresen eta militanten zaintza eta teknikariekin daukatzen harremana hori, da puntu bat, oinarrizkoa ere. Orain dela 30 urte ja, kezka zen, eta 30 urte ondoren jarri zen du kezka izaten. Banaketa hori ondo egitea, ondo olioztatzea eta biak dira ezinbesteko. Ezinbesteko ditugu teknikariak eta ezinbesteko ditugu bolondresak eta militanteak. Eta jakin behar dugu ondo, bakoitzak zer egin behar duen eta nola egin behar duen. Eta hemen ere dauzkagu betiko arriskuak. Espalin badago inor tiratuko duena, 6-8 lagun elkartzen dira, baina horren eragina ere oso mugatua da. Bapatean, teknikaria o liberaturen bat bali badago, delegaziorako joera dago. Nola lortu teknikariek edo liberatuek beren lan egitea, baina aktibazio sozial hori elikatzeko modua izatea. Bueno, hori dira eguneroko kezkak. Eta leku batetik bestera aldatzen direnak. Gero Mikelek osatuko du, baina gure konklusioa da, bi figurak ezinbestekoak direla, baina asmatu behar dugula batez ere aktibazio sozial hori elikatzen. Eta hori ez da beti erresa. Askotan jendea prest dago zer egiteko, baina gero ez dakit zer egin. Eta ez zaigu hain erresa egiten askotan zer egin behar dugun. Eta hori izan, baina zer egin behar da. Ze kasu honetan egin beharrekoa, zer egin behar da, aktibazio eta eraginkorrez ari garenean. Oso erresa da, esan dute, ekintza batzuk antolatzea, hori erresa da, hori baino sakonago jo nahi dugunean, hor gauza komplikatzen dira. Ambizioa eta egingarritasuna, bilak eduki behar ditugu. Izan behar dugu ambiziosoak, baino egingarri diren ambizioak. Eta hor, neurri hartzea ez da beti erresa izaten. Formazioa eta erreleboa. Eta hauek apuntatuta zeuden Patri entzun aurretik. Hori ere, etengabe landu beharreko kontua da,
beste esperientzian ezagutza, esperientzia asko daude Euskal Herrian, esperientzia on asko dago, eta gauza sortzen nahi dira. Pandemia bete-betian, Aiaraldean, kulturaren faktoria sortu dute, Kriston proiektua martxan jarri dute. Arrasaten ari dira, hausnarketa prozesuan, Elgoibarren ari ziren euskalgintza eta kulturgintza nola landu, Tolosaldean ari gara, gure saltza hauekin, iparraldean ari dira momentu honetan ere, kanpoari gunen inguruan hor dinamika berria sortzen. Iruñean, badago proiektu bat, ateratzen den euskal gune potente bat sortzeko Iruñaren erdigunean. Mugimendua badago, esperientziak badaude, elkarren berri izan behar dugu. Askotan, txokoegian gelditzen geha. Esperimentazioa, importantea da, esperimentatu behar dugu, eta Bortziriak oso leku ona da esperimentatzeko. Gehiago esango dut. Segurazki, Nafarroan dagoen lekurik onenetako bat. Eta hori, zuen erantzukizuna ere bada. Eta hori ere esan behar da. Nafarroa euskaldunduko bada, kauen laletxe, Bortzirietatik tira behar duzue asko. Eta gero, iruditzen zait, horrelako prozesuetan, 3 gauza auki behar diala kontutan. Bata da, oso garbi eukitzea edo adustuta eukitzea, zer egin behar den. Garbi izatea, zer egin ahal den, baina baita ere, dabiltzanok, zer egin nahi duten, noizian behin ere, goxatzea. Eta ja, honekin bukatzen dut, eta konklusia guzti honena, pues egindako galderari nik erantzun hori emango niokela. Bueno, hoize ba. Vale. Eta orduan, bauen ja, maingurura pasako gara. Ja, puntuak, Patrik neri jarri zizkian puntuak, eta guk puntuak guen jarriko dizkio gure hurrengo 3 gonbidatuei. Agian jarriko naiz hemen. Hemen horrela ura hobeto ikusteko. Por cierto, hace lekua, Illa, Beratik ere etorriko zarete ona, Galdera gaiztua da, Bueno, bitartean, prestatzen dugun bitartean, aurkeztuko dizuet zeintzu diran, itzengo dutenak. Justu hemen, apuntatuta neukan, hasteko, Mikel Artola Izagirre, alegia Tolosaldea, ez, alegia alegikoa, esan nahi du. Bai, torri, irantzu. Bai, lasai, etxean gaude. Bueno, Imanol Artola Izagirre, alegikoa, Tolosaldekoa,
eta Galtzaundi Euskara Elkarteko zuzendaritzak idea. Eta hor koinziditzen dugu, eta pixat elkarren berri badaukagu horregatik. Galtzaundi, 80ko hamarkadan sortu zen, aurten bete ditu 30 urte, eta gu Tolosako elkarte bat ginen, momentu batian, Mikelek gidatutako gazte kuadrilla, ausart, lotxagabe eta zirikatzaile bat azaldu zitzaigun arte, esanez, zue Tolosarro bakarrik zer egiten duzue, hau Tolos aldera zabaldu behar da, eta horrela pasa ginen, Tolosako talde izatetik, Tolosaldeko talde izatera. Eta bera kontatuko digu prozesu hau, gero Irantzu Jauregi Artola, Hernaniko, Udaleko berdintasun, kulturartekotasun, eta lankidetza saileko arduradun teknikoa. Eta, pixat kasu honetan, Euskalgintzaren eremutik aterako gara, eta hori, pixat kulturartekotasun, plaza feminista zetzengo dugu berak, Hernanin daukaten esperientzia, eta hau lotzen da, Leno Patrik aipatu duen gai batekin, eta da, espazioen garrantzia, espazioek ikusgarritasuna ematea bai gai haue eta bai ematen egiten denari buruz, eta baita ere, pixat horren inguruan, lankidetza hori nola bideratzen da, eta bar. Eta gero, saioa Irastortza Telesea, Arrasateko Udaleko Euskara Teknikaria, batzuk zaharrenek gogoan izango duzuek, garai batean Euskal Elkarten mugimendu hasi zanean, erreferentzia nagusia AED izan zen, Arrasate Euskaldun dezagun, AED ja 30 urte bete zituen, eta leku askotan gertatzen den bezala, horrelako esperientziak badituzte bere gora berak. Normalean, mugimendu sozialetan, hau ohikoa da, badira momentu batzuk indartsuagoak, gero ahulagoak, eta azkenengo urte hauetan, hausnarketa prozesu sakon bat egin dute, zein egoeratan zeuden, eta etorkizunari aurre nola egin diezaioketen aztertzeko. Gutxi gora bera, hemen egiten ari zaretena, eta horixe kontatuko digu, eta ezakit eskerretik, horrela, uste eta horrela ganeukala, osea, Mikel hasi, gero Irantzu, gero saioa, eta nimen txintxo ongoneiz apuntek hartzen. Egunon denoi, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik, guretzako egia esan oso interesantea da zuek daramazuen prozesua, egia esan apasionantea ere bada guretzat, zuek dituzuen galderak guk Tolosaldean ditugun galdera berberak dira, ez? Eta gainera badakit guk gero azalduko duten Tolosaldeko euskararen mailari begira, zuen mankomunitatearen adibidea ere izan genuela eta hortik tirak ere aritu ginela bolada batean. Orduan, truke gixara ikusten degula gaurko hitzaldi hau. Kikek esan ditun, nik esan behar nituen gauza asko, orduan baina bernik esaten duten. Baina, saiatuko naiz, guk izan dugun esperientziatik eta esperientzia konkretutik zer atera dezakegun esaten. Gauza batzuetan eskualde antzekoa da zuena Tolosaldearekin konparatuta, beste batzuetan desberdina, eta kokatzeko eta esplikatuko dizuet Tolosaldea nolako eskualdea dan, eta eta ia hortik zuek zer atera dezakezuen. Hasteko, hiru hitzeko izenburua jarri diot gaurkoari, batetik eskualdatzea, eskuz aldatu zalako pixka bat Galtzaundiren gidaritza, eta hor sartu ginelako Kikek esan duen kuadrillatxo bat. Bestetik eskualdetzea, eskualde mailan jarduten hasi ginelako, eta bestetik eskutik heltzeaz edo eskutik ibiltzeaz, bai mugimendu soziala eta bai administrazio publikoa esan genezakena. Bere garaian, Patrik galdera batzuk egin zizkigun, eta nik 3 multzotan jarri ditut, gero 3 multzotan azalduko detelako gure esperientzia ere. Batetik, lehen aipatu dituen gauza horiek daude, eta pixka bat aktibazioari loturiko gauza dira, lehenengo blokea. Bigarrena izango litzateke eskualde mailari dagokiona, zergatik eskualdea, zer alderdi hon ditu, ze gertatzen zaigu gero hor.
eta bestetik hanka soziala eta instituzionalaren arteko elkarlana, bai? Orduan, hiru hoien artean ibiliko naiz. Bueno, lehenengo eskualdatzeaz edo zerk nor zertarako mugiarazten gaituen. Zergatik mugitu ginen eta guk ere beste jende bat nola mugitu dugun edo zergatik eta gakoak non dauden. Bestetik eskualdetzeaz edo herri txiki, infernu handi esan lehike, edo eskualde handi. Ze gertatzen zaigu herria txikiegia, eskualdea igual handiegia. Hori gertatu zaigu batzuetan Tolosaldean Galtzaundiren historian zehar. Eta bestetik, hirugarrena eskuz esku aritzeaz, eta ez 31 eskutik izateaz, ze badu arrisku pixka bat hortik, eta gero esplikatuko dizuet, gaur gu hemen izateak ere paradoxa bat badulako, eta esplikatuko dizuet zergatik gure egoera zein dan, eta non dagoen paradoxa hori. Bueno, astera goaz. Tolosaldeak 28 herri ditu, zuenak okerrez panaiz 5, bai? Eta 45.000 biztanle inguru. Horietako asko Tolosan bizi direnak, bai? Herri handiak daude Tolosa, batez ere, eta gero badaude Bilabona, Zizurkil ere desentea da, eta gero beste batzuk txikiagoak, ni alegikoa naiz, 1.700 biztanle gara, eta gero asko txikiagoak ere badaude, 200 biztanlekoak, edo Balearrain bezalako herri bat, uste du Gipuzkoako txikiena, edo ez dakit zer da, baina bai, olakon bat, bai? Orduan, 28 herri denera. Tolosa da erdigunea, konpartitzen duguna euskaraz aparte Tolosara jotea da, parrandara, edo erosketa egitera, edo denetarako egia esan. Gero ez dakit Tolosakoak joten diren beste herritara, hori gero aipatuko dugu, ze hor distantziak desberdina dira, lehen komentatzen haitu hasi aurretik. Eta gero daude, azpi eskualde batzuk, pixka bat, Aiztondo esate baterako, Bilabona, Zizurkil, Aduna, Asteasu, olako herriak daude, eta Bilabona jokatzen du pixka zentro papera. Alegi aldean esate baterako, Alegi jokatzen du zentroaren papera, eta gero daude Amezketa, Altzo, horrelako herriak. Amezketarrai ezin zai esan Alegi zentroa dela, gauze delikatu die. Eta gero Galtzaunditik hizketan ari naiz ni, ez? Galtzaundik 30 urteko historia du, Kike hasieran bazan, gu ez. Eta gero eduki du bilakaera bat, bai? Lehenbizi Galtzaundik Tolosaldea zun bere lan eremua, ez? Gero Tolosara etorri zan, eta gero berriz Tolosaldetze bat egonda. Hau ere ez da kasualitatea, segurazki hasierako asmoak eskualde mailakoak izanik ere ezinak ekarriko zuen Tolosara mugatzea bere lana, eta gero besteok gure herrietan ezin dugulako euskara elkarte bat izan denok, etorri garat berriz ere Tolosaldea aipatzera. Orduan, ibilbideak berak erakusten du, gaur dauzkagun galdera hauek erantzuten ez direla hain errexak, eta segurazki denborarekin ere aldatu egiten direla horri erantzuteko formak. Hemendik ari naiz orduan hizketan, bai? Nik nire kontatuko detena hemendik ari naiz. Eta ez dut esan, baina Tolosaldea eskualde euskalduna da, herri guztiak sartu litezke ueman, bai? Horrekin egiten da pixkat ideia bat. Baina horrek ez du esan nahi herri guztietan egoera bera daukagunik. Eta gertatu zaigu Tolosan erdalduntze prozesua lehenago eman zan, eta berreuskalduntzea ere bai, eta beste herrietan berriz, herri txikiagoetan, arnasguneak izan diren horietan, orain ari garela galera bat bizitzen. Eta hori importantea da, ze bestela etzan emango azkeneko eskualdetze hau. Orduan, 3 puntu izango dira, eta lehenengoa hau da, eskualdatzeaz, mugimendua berritzeaz. Batetik, azkeneko Galtzaundiko olatu berri hortan gaudenok zerk mugiarazi gintuen. Eta oso importantea iruditzen zait, azpimarratzea bazeuela diagnostiko bat, eta diagnostiko hori diagnostiko ona zala. Diagnostiko ona esan nahi dez, Xabier Bengoetxeak egindako ikerketa bat zala, eta horren berri Galtzaundi garai hartan aldizkaria zan, eta hori zabaldu zan, eta batzuk hori irakurri eta pixka bat hasi ginen ulertzen zer gertatzen ari zan gure herritan.
Ze erresa ematen du, igual ematen du denok dakigula, baina galdetuko bagenu bakoitzaren herrian euskararen gaiarekin zer gertatzen ari dan, ezkea erantzuteko kapaz izaten. Eta bakoitzak dauzkagun irudipenak ere oso desberdinak izaten die bakoitzak nundik bizi duenaren arabera, bai? Batzuentzako galera badago, beste batzuentzako ez dago ezer egiteko premiarik, hor badago, ez dakit, ikusteko modu desberdinak, ez? Eta hor ez dut jarri, baina diagnostikoarekin batera jarriko nuke diskurtsoaren garrantzia eta diskurtso falta ere bai. Iruditzen zait badaukagula, gure inguruan behintzat, diskurso konpartitu baten falta. Ez dakigu zer gertatzen ari den, ez dakigu zer nahi dugun, ez dakigu hemendik 20 urtera nola imaginatu gauzak, hor badago halako hutsune bat. Baina, mugiarazi diagnostiko horrek eta horren ondoriozko kezkak mugiarazi gintuen. Bigarrenan, nor mugiarazi gintuen, ze ez ginen 100 lagun. Ginen, ez dakit, 6 edo 7 lagun, eta gainea lagun. Euskaltzaleak, herri desberdinetakoak, baina elkar ezagutzen genuenak. Hemen bazegoen hasieran aniztasun falta bat ere, ze denok nahiko talde homogeneoa zen, antzeko parezio denak. Bai, zaletasunez, ibileraz, gure bizimodua ere antzekoa, adintxu berekoak, bai, batzuk elkarrekin ikasia ginen, pixkat hola zan, bai. Hori bai, bagen nun kontzientzia ala ginela, berdintxua ginela, kontuatzen ginen. Orduan, saiatu ginen beste jende bat bilatzen, eta jendeak erantzun zuen, bai? Zertarako, eta hau hemen egingo nuke geldialditxo bat. Eta kontatuko dizkizuet 2 kasu desberdin, hemen batzuei bintzat ezagunak egingo zaizkienak igual. Lehenkikek aipatu du, batzutan ez degula jakiten elkartu bai, baina zertarako, ez? Zer egin behar dugun edo zer egin daiteken. Nik eskualde mailan izan ditudan 2 esperientzi nagusiak izan dira batetik bertso eskola, arituz izenekoa, Tolosaldeako bertso eskola, hemen iaz aurreko urtean egin genuen topaketa bat hemengoekin, eta bestetik Galtzaundirena, euskara elkartearena. Galdetuko bagenu, eta gure buruari galdetzen genion bertso eskolara begira, zer egin genezaken bertsolaritza sustatzeko eta transmititzeko, han geunden guztiok erantzun bera ematen gendun. Eta erantzun jakina zen. Bertso eskolak eman, bertso eskolak antolatu, klaseak eman eta aurrak eta helduai eta klaseak ematea, eta bestea zen bertso saioak antolatu. Punto. Ez da oso gauza komplikatua. Baina gero, Galtzaundiren esperientzian, jartzen ginenean galdezka zer egin behar genuen, han nik uste inork ez genekila zer egin behar zen. Zerbait egin behar zela, bai? Baina zer egin behar zen, ez. Eta horregatik, hurrengo puntuarekin zerikusia dauka honek, oso importante izan zen Galtzaundia existitzen zela. Ze guk hasiera batean duda geneukan zenbateraino behar genuen Tolosaldea mailan beste herriok, beste elkarte bat edo beste zerbait, edo azpi eskualdeka jarritako elkarteak, edo Galtzaundirekin bat egin behar genuen. Eta justu momentu hortan Galtzaundiari izan, zuek oain hemen ari zeraten moduko gogoeta bat egiten. Orduan, guk erabaki genuen Galtzaundirekin ezkontzea eta Galtzaundik gurekin. Nahiko konpartitua izan zen, besteak beste premia geneukalako. Eta hor geunden jende horri Galtzaundiko historiak eta ibilbideak erakutsi zigun zer egin daitekeen edo fokoan nun jarri genezaken. Orduan horrek eman zigun halako erantzun bat gure nora ez horri. Nahia bazegoen, borondatea bazegoen, baina ez genekin oso ondo zer egin. Eta Galtzaundik horretan lagundu zigun. Naiz eta oraindik ere, Galtzaundik izaten ditugun bileretan, ari garen aldiro eztabaidatzen eta galdetzen zer egin behar dugun, eta gauzak ez dien hain garbi ateratzen. Erantzuna ez uste hain simplea danik, naiz eta 1000 gauza egiten dien. Bai? Gauza bada gauza asko egitea, beste gauza bada eraginkorrak izango dien gauza horiek zeintzuk diren jakitea. Bigarrengo puntua, eskualdetzeaz. Nola antolatu eskualde mailan? Batetik horreztet jarri,
baino galdera da zergatik antolatu eskualde mailan, ezta? Eta zergatik ez herrika. Bueno, gure kasuan izan zen beste erremediorik ez zegoelako. Herrian saiatu ginen eta etzan ateratzen. 1700 biztanlerekin etzan ateratzen, hasi 200 biztanlerekin zailago, ez beti, baino bai, hala zen, kasu hartan, eta horregatik jo genuen eskualde mailako izaera izan behar zuela esatera. Naiz eta bagenekien problemak etorriko zirela. Gero baita ere egia da, ez daukala zentzurik alegin egitea gauza bat eta amezketan beste bat. Edo alegian egotea mugimendua handi bat eta amezketan ez. Edo alderantziz, amezketan balego mugimendua handia eta alegin ez, gero amezketako jendea alegira etortzen da. Edo denok Tolosara juten geha, eta horren ez zeukala zentzurik politika desberdinak edo ekimen desberdinak egotea herri batetik bestera. Edo batean baita bestean ez. Eta pixka bat hortik. Gero, iruditzen zait ez dakit irakurtzen dan, baina pixka bat guk Galtzaunditik eta irudikatzen dugun antolaketa modua da alderantzizko piramidearen zentzuan, ez besterik gabe, nahita, desberdina dalako goitik bera ikusi gauzak eta pentsatu, gu pentsatu dugu gauz bat eta herrira goaz, eta hau egin behar dezue, edo hartu zentzu bat nun pixkat eskualde mailako ikuspegia daukagun jende horrek ari gehan pentsatzen herrietan hori nola eragingo dugun, eta desberdina iruditzen zaigu, zer egin behar dan esatea edo eragiteko autu hori egitea eta azkenean herrietan ere erabakiak hartzea, ez? Antolatzeko modua da eskualde mailako ikuspegia duen talde badago, pixkat Galtzaundin zuzendaritzan edo biltzen dana, eta barruan ere funtzio desberdineko taldea daude, talde handi horretan. Gero daude azpieskualdeak, eta azpieskualde horietan elkartzen dira, igual alegin amezketan, altzon, balearrainen, orendainen, abaltzisketan, zer egingo dan pentsatzeko taldetxo bat, eta gero herrian bertan dauden taldeak. Praktikan zer gertatzen dan, eskualde mailako ikuspegia duen talde hori oso indartsua da momentu honetan, talde anitza da gainea eta eraginkorra eta umoretsua eta ondo dago. Azpi eskualdetakoak leku batzuetan bai, beste batzuetan flojoago, eta herrikoak aldea handiarekin batetik bestera. Adibidez. Eta hau urrengo puntuarekin lotuta dator hanka instituzionala eta badakizu, baina ez zait etortzen. Administrazioaren aldekoa. Altzo batean, altzo herri txiki bada, ez dakit 250 bat biztanle edo olakon bat izango ditu, eta han talde indartsua dago. Eta talde hori elkartzen da udaletxeko pleno aretoan. Eta gainea, udaletxean zinegotzi dago jendeak ere parte hartzen du hor. Orduan, nun desberdintzen da, zer da Galtzaundi, udala da, herriko batzordea da, bai? Pixkat geratzen da zintzilik hori, bai? Beste adibide bat berriz kontrakoa, Bilagona, bezalako herri bat, herri handi bat, han berriz ez du lortzen egotea herrian talde sendo xamar bat, bai? Orduan, praktikan, naiz eta eskema hau izan eta denean imaginatzen dugun berdintxu izatea, lortzen du leku batzutan, beste batzutan ez. Eta azkena, ja lotura egin dut, hanka soziala eta administrazioaren arteko loturarako, Tolosaldeko euskararen maila sortu zen orain dela 4-5 urte. Sortu edo behintzat sortzeko bidean jarri. Mai horrek bi ardatz zituen, batetik eskualde mailako ikuspegia izatea denok, eta bestetik gobernantza eredua, lehen Kikek aipatu du. Gobernantza eredu berria, guk gobernantza hitza hor ikasi genuen, guk ez genekin zertzan, eta diputaziokoek erakutsi ziguten. Gero ez dakit gauza bera esan nahi genuen. Hor dago beste koska bat. Zer lortu dan? Diagnostikoa partekatzea, oinarrizko adostasunak etorkizun ikuspegian, eta maila estrategikoan ere bai.
neurri batean, behintzat bai. Eta plan bat egitea ere bai, hori lortu da. Zein zailtasun izan ditugun? Bueno, zuek mankomunitatea daukazue, horregatik komentatu dut hasieran, saiatu ginela zuen berri ere izaten. Guk edo aholkularitzak proposatu zigun partzuergo bat izan zitekela. Ze mankomunitateak zeukan arazotako bazan, gobernantza eredu berri hori guk ulertzen dugu maila bereko elkarrizketa izatea. Eta mankomunitateak ez zigun uzten hori horrela izan zedin. Orduan, partzuergoa izan zen autu bat. Baina, etzan atera. Orain batzuk esaten dute mankomunitatea izan behar dula. Baina hor problema dauzkagu. Beste batzuk pentsatzen dute izaera juridikorik ez duela izan behar. Baina horrek ere problema dauzka. Ze zenek idatzen du hori dena. Bai, zenek darama lidergoa. Nola egiten da hori. Eta azkenik, hor dago paradoxa, zuek deitu zenigutenean guri hau azaltzera etortzeko, handik 2-3 egunetara hau blokeatu egin zen. Eta blokeatu zen, pixka bat, beldurrak eta ikusten hasi zirelako batzuk, zenbateraino hanka sozialak erabakimenean egon behar zuen ala ez, lidergoa nork eraman behar zuen, zer gertatuko zen gero horrekin, bai? Orduan, gu gabiltza hanka sozialetik maila instituzionalean edo behintzat elkarrekin egitura bat behar dela esaten, eta horren bila gabiltza, eta gero zuek berriz ez ikuste zaituztegu hanka soziala indartzeko gogo horrekin. Hau zergatik esaten dut, segurazki formularen bat bilatuta ere betirako ez dela izango pentsatzen degulako, eta aldiro berritzen eta pentsatzen jun beharreko gauzak direlako. Eta gurezako interes oso berezia dauka, zuek hemen egingo duzuen prozesu honek guk ere gero han zerbait egin ahal izateko. Eta hauxe, gutxi gora bera, esan beharruna. Aztu zait, hor enaiz katramilatu teknikarien eta borondatezkoen arteko harremanaren kontuarekin lehenkikek zerbait aipatu dut, eta gero nahi badezu hitz egingo dugu, baina gure esperientzia da, teknikaririk gabe edo liberaturik gabe, gauzak eroi egiten diela normalean, baina aldi berean borondatezkorik gabe ere ez dela lana behar bezala egiten, ez? Orduan, askotan ikusten nahi geha, pertsonak berak teknikari doan horrek zenbaterainoko abilezia daukan jendearekin bat egiteko, bilatzen duen jende horrek ere zenbateraino ulertzen duen teknikariaren rola, hor daukagu pixkat korapiloa, baina ez dugu konpondu. Eta hoxe. Bai, hoi da. Eskerrik asko. Mikel, behar bada, handik gato zenez, igual bi datutxo erantziko nizkeoke zuen jakiteko, momentu honetan Galtzaundiko zuzendaritza batzordean, nik uste 12 lagun gaudela, ni nahi zaharrena, nuski. Nik uste emakume gizon kopuru berdintxoa gaudela, 6 bat, eta nik uste nabarmentzeko dela, zuzendaritza batzordean dauden parteiden erdia baino gehiago 30 urte azpikoa dela. Hori lortua. Eta gero, iaz izan genuen, datu pozgarri bat, ospatu genuen, eta zan, 100 urteren ondoren, iazko kale neurketan, lehenengo aldiz, Tolosako kaleetan euskara gehiago entzun zen gaztelania baino. Beraz, egindako lanak ere, batzuetan frutuak ematen ditu. Tolosaldetik ez nira guaz. Irantzo jaureki Artola, hoi da, bai, gaina komentatzen, igual parienteak dira, eta gaur enteatuko ja, Irantzu, zu pixate ikuspegia Euskal Gintzati, baina Euskal Gintzat kanpotik ere, pixate albo ikuspegia bat emango diguzu, eta nik uste eta azkenengo urte hauetan feminismotik asko ikasi dugula, eta zuen esperientziatik ere, kultura artekotasuna ere hor dago, daukagun erronkarik handienetako bada, segurazki, orain dela gutxi izan genuen Carme Junyet, soziolinguista katalana, oso emakume interesgarria, gai hauek ere landu dituela, eta momentu batean galdetu genion. Carme, eta guk Euskal Herritik kultura artekotasuna, etorri berri, terminologian ere badaukagu zer argitua, nora begiratu genezake, hizkuntza gutxitu gisa, horrelako planteamendu
euskeran ardaztutako planteamendu bat egiteko. Eta esan zigun, inoa ez, zuek asmatu beharko duzu. Baina Hernanitik pistak ematen dizkigu zen. Bueno, ni ikuste zute, txintxo. Zuti jarriko naiz, pentsatu eten naizela Kike baino gutxillo, eta eroso egoten naizelako, errexo adieraziko nahetena. Bueno, azteko sekulako poza gonbidatu izanagatik, ardura pixka bat ere bai, ze urkok deitu zidanean, karo, pentsatu nuen, gu guretik ze konta dezakegu, ba. Ez? Euskalgintzan inguruko eta saio batean, ez, izango gea ezberdinenak edo ez dakit oso ondo. Baina gero pentsatu nuen, da egia da, guk geok ere bestedatik asko ikasi izan degula. Eta hain zuzen euskara arloan egindan lanatik izugarri. Hernanin konkretuki, bueno, udal mailan ere guk euskara zerbitzuari asko begiratzen diogu. Asko aritzen gara elkarlanean, bai kulturartekotasun gaietan, eta bai zeharlerrotasuna nola txertatu hor, gu Malores Etxeberria eta konpainia lankidea ditugu, ez dakit ezagutzen dituzuen, marabili. Eta, bueno, asko aritzen gara elkarlanean, ez? Bueno, orduan, ia zer konta genezaken. Nik ez etolako PowerPoint txukunik egin, ez nahi zain, ordenatu, orduan, baina, bueno, ekarri dizkizuet iruditxo batzuk, eta, bueno, gaur pentsatuz zer izan liteken baliagarri, bueno, nik kontatuko dizuet pixka bat, Hernanin nola zeibilbide egin dugun gure kasuan azkeneko 20 urtetan. Ni 20 urte da udalean lanean hasi nintzana, berdintasun arloan, eta pixkatera kulturartekotasun da lankidetza gaietan, arduradun hor ere 19 urte, beraz, bilbidetxoa badaukagu. Eta, bueno, gu abitu ginean 2002, justu orain 20 urte, oin dala 15, hasi nintzani, gila 20 urte egin ditut. Eta, bueno, abitu ginean 2002 urtean esan bezala, etzan gaur egungo egoera, etzegon feminismoa oain dagoen oihartzun horrekin, olako mugimendu sozial potentea etzegon, konkretukin nik gazte xamar, orduan gaztean nintzen, Hernanin adibidez etzegon talde feministarik, kulturartekotasunan arloan ere etzegon eragilerik hortan lanean ari zanik. Orduan, guk pentsatu genuna zan, inorketzekin oso ondo zer egin behar genuen, ze kontuan izan, duela 20 urte, berdintasun sailak ere etzian existitzen, ia? Hernanik, Donostin etzegon adibidez, Hernanikoa izan zen 2., 3. saila, eta, bueno, ez egon oraingo berdintasun legerik ere ez egon, Euskal Autonomia Erkidegoan 2005koa da, Estatu mailan 2007, hemen okerren zanago Nafarroan 2009, orduan, beste egoera baztan, ez? Orduan guk zer egin genuen, da esan genuen, bueno, guazen galdetzea Hernaniko lista eta listo guztiei. Esan ez dut, zetzego mugimendu sozial eraturik egia da justu momentu hortan, Baina bazen jendea, gaiarekin kezkazuna, ez? Bai, ibilia zana emakume asanbladatan, edo garai batean mugimendu feminista, bueno, eta orduan, egia esan nik, pasan nuen hilabete terdi, gutxi gora bera, kafeak hartzen. Ez naiz Hernaniarra, baina zorionez, ordura arte, bertako irratian lan egindakoan nintzen, beraz, Hernaniarra ez izan arren, horrek, herriko jende asko ezagutzeko aukera eman zidan, eta hola izan zen. Abitu nintzen, da bati galdetu, eta esaiazu, zein da hemen, zerek emango izkibit pistak, da beste honi galdetu joztu, da beste honi. Eta hola, egia esan, hasi eta hilabetera egin genuen lehenengo berdintasun kontseilua. Berdintasun kontseilua, iruditzen zait, irakurrieten agatik, eta gero Patriri ere elkarrizketa entzunion irratian, hau prestatzeko, esan, bueno, ia pixka kokatzeko. Zuen euskara batzordeen tankerako zerbait izan litekela, bueno, bintzat hartzekotasun batzuk baditula. Azkenean, gukin genuen azan, zinegotzia eta bilok, herriko gai horren inguruan interesa eukizezakeen jendea gonbidatu. Bilera bat egin genuen, eta egia esan hori izan zen, 20 urte damakizkigu, hilabetero biltzen, eta berdintasun kontseilua da guretzat, erabaki organoa ez da formalki nolabait, ezin duelako izan, udaleko batzordetan erabaki behar dalako, baina egia esan bertan erabakitzen da, zer egingo da berdintasun arloan konkretuki. Besterik gabe dinamika bat izan dalako, bertan parte hartzen dugu esan bezala teknikariok, zinegotziak, eta gero herrian gai hontan interesa auki dezaken jendeak.
Hor zalantza eduki genuen, ia eragiletako ordezkariak izan behar zuten, berdin dit ikastetxetakoak, sindikatutakoak, ezakize elkartetakoak, edo norbanakoak izan behar zuten. Eta esan genuen, bueno, don guztia. Orduan azkenean, biltzen gera, batzu badatoz ordezkari gisa, baina gehienak norbanako gisa, esan bezala gure ustez adituak eta arituak gai honetan. Eta elkarrekin pentsatzen dugu eta asmatzen dugu zer egin. Esan bezala, normalean, batzordean, udaleko batzordean erabakitzen dira, zinegotziak erabakitzen dituzte, baina egia esan guk oso landuta, mamituta, eta kasik formalki, hemen ez daukadonez zinegotzirik, baina, erabakita, nolabait, espazio hortan erabakitzen da zer egin. Dana dela. Euromen esterikoaren inguruko lanketa, eskoletan, tratu honak, hezkidetza, sexu hezkuntza, horren inguruko programa bat egitea. Kulturarteko plaza feminista hori natorrela kontatzera ere. Hori guztia egia esan bertan sukaldatzen da, eta bertan eztabaidatzen dugu, eta, hola da. Guretzat, pertsona horiek dakitelako gu bezain beste gutxienez, eta legitimidadea ematen diegulako hortan. Eta, nik esaten dut teknikari bezala niretzat hola da, baina, zorta izan dugu ere, arlontan aritu dian zinegotziek ere hola ulertu dutela, eta nik uste hor altxorra handi badaukagula maila hortan. Hasiera batean asko zian, orain gutxiago, baina oso talde, egonkorra nola bait, ez? Orduan, elkarrekin ikasi dugu. Eta gauza batzutan asmatu dugu, beste batzutan ez, baina, eta hori usteet, gurean behintzat balio izan duen zerbait dela esango nuke. Hori esan bezala da, batetik kontseilua, eta gero dago koordinadora feminista. Diferentzia, kontseilua hilabetero dago konpromiso bat, eta koordinadora feminista biltzen da gutxiagotan, eta hori da pixka bat diferentzia. Nahi genulako ere mantendu nolabait, kontseilua azkenean oso lotuta dagolako sailari, udalari, nahizko autonomoki funtzionatzen du, bertan hartzen dira erabakiak, baina azkenean nolabait udaleko aurrekontuarekin zer egin erabakitzen du. Koordinadora feminista autonomoagoa da nolabait. Eta koordinadora feministaren egitekoa da nolabait, baita ere, pixka bat autonomia hori mantentzeagatik, bultzatzea, udala, ontara, eta pixka bat, ez? Hor, ez dakigulako guk ere oso ondo nola egin, baina iruditzen zitzaigun, bihoiek mantendu egin bertziala. Patri entzunion irratian, da nire ere pasatzen zait, ni naiz koordinadorako kide, teknikaria naiz, herritarra ere bai, eskolako, ez dakit, ez? Orduan, bazkutan gure figura hauek, ez? Gaina bertan bizi geranok, oraindik eta baina, horregatik hitz egiten batzutan mugimendu feministako kide bezala, beste batzuk udaleko teknikari bezala, hori jabetuko zeate. Hori kontatu nahi nizuen, ze usteet igual interesgarri izan ditekela, eta, ni denborak eta ez dakit oso ondo. Eta, orain kontatuko izuet kulturarteko plaza feminista. Kulturarteko plaza feminista sortu zen, espazio baten beharra sortu zen berdintasun kontseilu horretan, koordinar feministarekin elkarlanean, guk enituen erreferentzia bezala emakume etxeak dira azken finean, dira espazio batzuk nun biltzen dan udaleko teknikariak normalean, ez beti, baina dauka alde instituzional bat eta gero eragile feministen espazio bat ere bada. Eta askotan badaude zerbitzuak ere, aholkularitza juridikoa, psikologikoa, sexuala. Orduan, olako espazio batzu dira gure ustez interesgarria zianak, eta gu hortik abitu ginen. Abitu ginen hori eskatuz nolabait udalari. Eta udalak momentu batean eskola bat ustu zen, eta espazio bat gelitu zen libre, eta eskaini zigun hortarako. Eta esan genuen, ze ondo. Segia esan, momentu honetan gaina eskatzen egin, baina ezan bestineko indarraken, orduan sorpresaren izan zen. Eta, esan genuen, berriz ere esan genuen, zer egingo degun honekin, nola egingo degun, pentsa ezagun gehiagoren artean. Ze hor, talde oso interesgarri badago nere ustez, ezagutza handiakin, adituak eta arituak, baina iruditzen zitzaigun olako proiektu batek behartzula oraindik eta jende gehiagoen garen joan. Gainera, bagenekien ere, gure emakumetxea, zerbait ezberdina izango zala, ze hasieratik baldintza zan, sosarrazakeriko elkarte badago herrian, eta beraiek ere bertara joan bertzutela. Orduan esan genuen da, emakumetxe raro bat. Zer emakumetxea, espazio feminista da, baina era berean kulturartekotasun ere lantzen da,
Bueno, gurean jakin, Hernani ezagutzen dezute denok, seguraski, aitzaz behintzat. 20.000 herriko 20.000 biztanleko herri bat, desente industrializatua, Donostitik oso gertu. Esango nuke mugimendu sozial aldetik badagola aniztasun bat, aberastasun bat. Adibidez, gure arlo hauetan badago berdintasun kontseilua esan bezala, koordinadora feminista, badago LGTB gaiak lantzen ditun elkarte bat, badago orain loratuz lotu dala transexualidadearen gaia lantzen duen beste elkarte bat, institutuetan egondia feminismoaren inguruan lantzeko talde txikiak sortu eta desagertzen dianak, lehengo astean esan ziaten LGTB gaia lantzeko taldetxo bat sortu dala institutoan. Orduan, badago, esan dizuet ere, Osarrazakeriko elkarte potente bat, baukagu hor, badaukagu, ez? Orduan, esan bezala, kontuatu ginen, gure pixkat ezberdina izango zala, eta esan genuen, goazen elkarrekin pentsatzea, eta parte hartze prozesu bat jarri genuen martxan, hilabete batzutakoa, eta bertan definitu zian gauza batzuk. Erakutsiko izuet zerbait. Erakutsiko izuet eraikina. Ondo egiten deten, ze lehenengoan ez eta asmatzen normalean, hori da nire komplejoetako bat. Geneukan eraikina, erakutsiko izuet argazkia, bida uste polita. Ze polita esaten, nik saio prestatzeko deskubritu nun, argazkia bez neukan ikusita, bida, hau da gure eraikina. Ikuste zute? Hau, eskola publikoak zian hauek, herri askotan daude, ez dakit Nafarroan dauden egia esan. Olako hexagono, ez dakit oso ondo zer dian. Behintzat, gure inguruan herri askotan daude olako eraikinak. Garai batean eskola publikoak zian, eta askotan, gelditu dira beste erabilera bat eman zaien, normalean udalak kudeatzen ditu, eta gurean hori izan geneukan eraikina, eta daukagun eraikina. Hau noski aspaldikoa da, ez dakit, nik uste jaioa izango nintzen, baina hori hau etxez beteta dago. Hau bera, hau igualtxu dago. Fabrikak hor daude. Eta hau ez da bainez berdin. Baina hau da geneukan eraikina. Eta, orduan esan genuen, eraikina handi xamarra da. Eskatzen eraikinan zerbait, baina eskaintzen zigutena oso handia da azteko. Eta, iazte eduki ematen gendiagun parte hartze prozesu hortan, abitu zen emakume etxean inguruko parte hartze prozesu bezala, horregatik ikusiko zute adibidez, hau da prentsaurrekoa, parte hartze prozesuari ikuste zute. Ez dakit ondo ikusten da, baina emakumeen etxea bezala abitzen da. Emakumeen etxea bezala abitzen danez, komunikazioan, naiz eta inongo momentutan ez esan emakume bakarri parte hartu zezaketenik, emakume gehiago bildu zian. Noski, emakumeen etxea, guaz diseinatzera, hola izan zen. Gurean, aniztasun, jende gaztea badabil, badakizuen momentu honetan igual feminismoaren bueltan jende gazte deixente dabilela, eta hori, ontza daukagu, eta esan pozten geran zerbait da, eta gero kulturartekotasun gaietan dabilen eragile potente badago honez ere, aniztasuna zentzu hortan, etorri berriak ere parte hartu zuten prozesuan. Orduan, jarriko izuet bideo motx bat, oso motxa da, ikusteko pixka bat prozesuko nola egin genuen parte hartze prozesu hori. Saio ezberdinak egin genitun, eta saio hortan hitz egin genuen, zer izatean nahi genuen, zer amesten egin genuen, hortik abitu ginen. Ondoren espazioa bera hartu genitun planoak eta gauza bakoitza nun jarriko genuen zertarako ere bertan erabaki izan. Eta antolatu nola egingo ginen ere, nun hartuko zian erabakik, udala, eragileak, zer. Hori ere ez denun erabatitxi, baina pixka bat hor aipatu zian eta hor jarri zian puntu nagusiak, ez, prozesu hortan. Bideo motz bat, ikusteko pixka nola egin genuen, hau. Zu bezalako jardunaldi bat egin genuen, baina ez jarriko etena da, hau, hasi ginen.
Bueno, hau da bideoetako bat. Baina bai, hola zehaztu genuen pixka zer izango dan. Momentu honetan zer dan, bale. Momentu honetan da, oraindik ireki gabe dagoen espazio bat, oraintxe aigea trasladatzen, hau 2016an egin genuen, 2022 batean gaude, kosta zaigu, denetatik pasa zaigulako, pandemia, amiantoa zeon, ez daki zer, bueno, irailean gehi iritzitzikoa, baina praktikan izango da, udal bulegoa hor egongo da, kulturartekotasun lankidetza berdintasun arloa, eragile feministen espazio bat egongo da, kulturartekotasunak lantzen duten eragilentzako beste espazio bat, eta, bueno, eukiko dugu erabaki eremu orain arteko gure trajektoria edo hilbideari jarraiki izango erabakiak hartuko ditugu bertan, udal ordezkari, politiko, teknikari eta eragileen artean. Hori da, hola, bitzetan esan da, pixkat hola desinatuko dugu. Pena ez dakatela denbora gehiago, bestela erakutsiko nizuen, irudiren bat edo beste. Bueno, argazki erakutsi dezaket? Venga. Banekin ni denboraren ez nola oso ondo ingo. A ber. Gaurko kulturarteko plaza feminista. Bale, hau da. Hau da sarrera, lehen ikusi dezuten eraikineko sarrera hau. Hau da, gure kulturarteko plaza feminista. Eta hau da atzekaldean, hor ditugu ja, emakume biluztia jarri ditugu, eta ja badazkagu pixka mobidikak. Hau da kanpotik eta barrukaldetik, bueno, hain dikutxa dago, baina, bueno, gonbidatuko zaituztegu ja martxan dagoenean. Bueno, luzi hitz egin dezakegu. Baina, oraingoz babixe, hau da barrukaldetik pixka bat. Bueno, eskerrik asko, irantzu, eta orain arrasatera goaz. Saioa irastortza teletxea. Eta nahi txori batek esan dianez, bigarren abizenak salatzen du jatorria ez daukala hemendik oso urrutikoa. Badabil, bai. Beraz, beno, nik uste hemen lehendik ere, azaldu da, ez? Hanka instituzionala, hanka soziala, udalak, euskara elkarteak, bueno, horren inguruan, hausnarketa prozesu sakon eta interesante bat egin duzuela arrasaten, eta hortik ere denok zer ikasia izango dugula, beraz? Bueno, saiatuko naiz azaltzen egin duguna, eta, bueno, lehenik eta ben eskerrik asko onbidatzeagatik, Kikik izan duen bezala, ni irundarra naiz, ama igantziarra daukat, hau asko ezagutzen dut, familia daukat hemen lesakan, eta plazera, egia esan hona etortzea gaur, ilusio handiko egunan niretzat. Bueno, gaira etorrita, azalduko dizuet, erara aurrean, ez dakitzen denbora daukadan, 20 minutu, hori mantentzen da, bale. Saiatuko naiz, guk bizi izandako prozesu hori azaltzen, aber zuentzat lagungarria den, edo behintzat beste esperientzi bat, ez? Nuztu prozesu guztia direla desberdinak, bertako kideak desberdinak diren inean ja prozesua bera desberdina izaten da, eta emaitzak ez dira berdinak izaten, herriak desberdinak dira, alderdi soziolinguistikoare desberdina da, eta horrek aldagai asko daude hor. Baina, beste esperientzi bat entzutea beti izaten da pozgarria guk ere ala entzun genituen prozesuan zehar, eta gero azalduko dut. Geik izena du, prozesua pasa eta gero sortutako lantalde handiak, bai? Ezer baino lehen, aurrekariekin hasiko gara, esango dut, Arrasate, ez dakite denok ezagutzen duzuen, ze guretzat beti izan da Gipuzkoako beste punta eta urrun xamar gelditu izan zaigu hemen Bidaso aldetik. Arrasate Debagoienean dago, muga egiten du Debagoienak Arabarekin, eta 22.000 biztanleko Debagoieneko hiri handiena da.
oso industriala, tradizio industrial handia dauka oso luzea, beraz, kanpoko jende asko etorri zen, 50 hamarkada horretan jende asko etorri zen, beraz, tradizioz nahiko erdalduna izan da, beti Arrasate. Datu pare bat emate aldera, 2016an soziolinguistika klusterrak egindako kale neurketan, ezagutza maila 97%koa zela atera zen, ez da datu txarra, baina erabilera 25%koa izan zen. 2016an, 1988an erabilera 12%an zegoen. Hor ikusten da bilakera badagoela, baina ez da nahikoa, eta gainera, lehen esan duen bezala, bilakera hori beranz doa, horrek beranzko joera hartu du, eta, uste dut, denon lana dela hori bintzat frenatu, mantendu, eta albada goranzko horretara eramatea. Arrasaten 2012an sortu zen lehenengo talde serioa, esango dugu, elkarlan hitzarmena sortu zen euskalgintzako eragileekin. Euskalgintzako eragileak gero, egongo dira gero zerrendatuko ditut, edo ikusiko dituzu zeintzuk diren, oso anitzak dira, eta datoz arlo askotatik. Hor hasi zen, ez dakit hemen, gero bestela, ibiliko naiz aurrera eta atzera. 2012an hasi zen esandakoa, eta 4 urte pasata gero ikusi zen hausnarketa bat egin behar zela. Ez zuelako funtzionatzen uste bezala, edo nahi bezala, edo egoerak, edo herriak eskatzen zuen bezala. Orduan prozesu bat, balorazio prozesu axal bat egin zuen, eta izan zen, bertan parte hartzen zuten eragile guztiei galdeketa batzuk banatu, eta bakoitzak bere erantzunak eman, jaso, bildu, eta hortik atera ziren hainbat ondorio. Positiboa izan zen elkarlan hori. Elkarlanan aritu izanak berak gauza honak ekartzen dituelako, ez da, bakoitza beraldetek ibiltzea baino egokiagoa da elkarlan hori egitea. Baina negatiboak ere bai. Hainbat arrazoirengatik ikusi zen ilusio falta, motivazio falta, eraginkortasun falta ekarri zuen horrek, motibatuta ez bagaude, ilusiorik ez badago, azkenean egiten dugun horri ez diogu zentzurik ikusten, eta, deserosotasuna azken batean, deseroso zeuden geunden eragile guztiok, eta hor zerbait egin beharra bazegoela argi ikusi zen. Kasualidadez, 2017an egin zen udalekineko jardunaldi batean, tokiko aktibazioaren proiektua aurkeztu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak eta soziolinguistika klusterrak. Aktibazio proiektu horren berri jakin genuenean, esan gabe, kontxo hoxe da guk behar duguna momentu honetan, ez? Behintzat, laguntza behar dugu garbi daukagu, eta hau izan daiteke guretzat gakoa, ez? Hemendik zurrunbilotik ateratzeko. Eragileen artean galdetu zen, eta baiezkoa erabaki zen. Laguntza hortik jasoko genuela, edo behintzat konsulta edo zerbait egin beharra zegoela, eta hori izan zitekeela bidea. Orduan, 2017an, Luiarren eskutik prozesua hasi genuen. Zeintzen helburua? Lehen esandako alderdi negatibo hori kontuan hartuta, aktibaziorako eta arrakastadako gakoak identifikatzea. Hau da, zein gako behar dugu egoera honetatik ateratzeko. Zer egin dezakegu gure helburuak betetzeko, euskalgintzan aktibo aritzeko eta fruituak emateko. Hori zen helburu nagusia.
Bueno, dinamika askotan egiten den bezala, dana jo ez, hasi izan dana emozioetatik eta sentipenetatik. Bai, nola sentitzen gara, zer sentitzen dugu, eta bakoitzak bere ikuspuntua eman zuen. Horrela hasten ziren saioak, bai hasi eta bai bukatu, bai ikusteko, nola etorri zara eta nola joan zara, ez? Zer jaso duzu hemendik eta nola zoaz, pixkate, bide horretatik. Hau nahiko arrunta da horrelako prozesuetan, bai? Eta egin zen, diagnosi bat atera zen hortik, bai? Galdeketa horietatik eta hausnarketa horretatik atera zen diagnosi bat. 3 galderari erantzun zitzaion, zer gara, zer nahi dugu izan, eta zer ez gara, hori nik uste dut oso garrantzitsu dela, ikustea zer ez gara, nondik abiatu behar gara, garen horretatik, ez garen horretatik, ez? Aurreiritziak kenduta, eta ondokoari etiketa hori jarri gabe, beti ere neutraltasun horretatik. Eta atera ziren hainbat gauza. Danak ez ditut irakurriko hor dituzue. Baina, zer ez gara itxiak, ez ezagunak, urrunak, motxiladunak eta arrotzak. Azken batean, hor zeuden eragile guztiek ezagutzen zuten elkar, aspalditik. Orduan, hori abantaila da. Abantaila zen, bai? Orduan, hortik abiatuta, zer nahi dugu izan, horra iritsi nahi genuen, eta behintzat hori atera egin zen. Gakoak. Lehenengo gakoa identifikatu zen, eta prozesua nola egiten den zaintzea. Hori zen, atera zen lehenengo gakoa. Bai, eragileen arteko harremanak zaintzea, prozesuaren beraren garrantzia zaintzea, elkar ezagutzea eta horretarako testuinguruaren garrantzia zaintzea. Eta hor, tontakeri bat ematen du, baina hasi ginen bilerak beste leku batzuetan egiten. Garai batean egiten ziren beti, udaletxean, beti leku berean, kasik ordu berean, eta hasi ginen bilerak leku desberdinetan egiten. Batzuna udaletxetan, bestetan aeden egiten zen, bestetan egiten zen beste goienako zera batean, bai, leku desberdinetan. Hasi ginen kafea hartzen elkarrekin bilera horietan. Tontakeri bat hemen, baina horrek apurtu egiten du, puskatu egiten du, formaltasun, oztasun hori eta pixkat hurbildu egiten du, ez? Bata bestearen gandik, eta hori momentu horretan oso garrantzitsua zen, eta dano konturatu ginen, ostras, baita kafe batek zer lortu duen, bai? Eta hori ere positiboa. Eta gero beste puntu bat oso garrantzitsua zen, elkarlanaren intentsitatea aldakorra dela onartzea, eta aldaketak egongo direla naturalki onartzea. Hau da, ez da talde zurrun bat, eta ez dira helburu zurrunak, eta dena ez dago lotuta. Aldaketak egongo dira. Horrelako prozesuak luzeak izaten dira. Denok ez dugu indar bera, denok ez dugu berdin bultzatzen zeratik, ez da? Hori onartu beharra dago, eta ikusi behar da batzutan batek egingo duela ahulduko dela edo apalduko dela, eta beste batzutan beste bat apalduko dela. Hori onartzea ikusi den garrantzitsua zela. Eta azken 5 urte hauetan gertatu da, gero ikusiko dugu. Hemendik etorri zen grafika hau, eta hor ikusten da ibilbidea gelditu ezpada ere oso gorabeheratsua izan dela, bai? Batzuetan hasieran denok jarri genuen indarra, denok joan ginen gora, horko borobiltxoiek gero ikusiko ditugu beste grafika batean, hor ikusten da taldeak, sortu genituen taldeak nolakoak izan ziren. Denako hasi ginen batera, baina batean, indarra galdu, erori, aberiatxo bat egontzan kotxe horretan, eta hor ere, eragileren bat edo bidean galditu zen, gero berriro etorri zen. Pixkat, dinamikoa da, hau da, aldakorra da, ibilbidea aldakorra da. Esan dudana, ibilbidea, eta hori onartu beharra dago. Iritsi ginen konklusio horretara, hori onartu beharra dago. Horrela da, prozesu naturala da, eta etorriko dira gara jobeak, eta ez da zer gertatzen. Gero hitz zera batzuk, klabeak ere agertu ziren,
Eta gero, bueno, segurazki gero azalduko dut, denbora ematea, badazpa baina esango dut. Hor, hasierako indar horretan, hor gade eragile guztio gora indartzu, aldapan gora, gauza bada, ze talde sortzen den, eta beste bat, ze proiektu mota datorren, zeri egin behar dion aurre, unean talde horrek. Datorren proiektu edo egin behar den lan horren izaerak berak markatuko du eragileen parte hartze maila. Esan nahi dut, badibidez, Euskaraldia bezalako proiektu bat edo ekimen bat etortzen baldin bada, akaso indarra handiagoa jarriko du Euskara Elkartea, jarriko du udalak, eta akaso ikastetxeak ere bai, hor ikastetxeare landu egin behar dago. Akaso, bastakit, indarra ekin emakume taldeak akaso hor ez duen besteko parte hartze maila izango. Beste batean akaso bai, ez dakit ondo azaltzen dudan. Hau da, proiektuen araberako indarra ere hor egongo da, eta hori ere onartu behar da. Batzuetan batzuk indarra handiagoa jarri beharko dutela, eta beste batzuetan beste batzuk. Eta aurrera egingo dut, bestela. Behar sozial bati erantzutea zen bigarren gakoa, biztan gelditu zen elkarlan hitzarmena, hitza bera, kontzeptua edo izenburua bera, oso hotza zela, oso arrotza zela herritarrentzat, eta pentsatu genuen asteko izena ere aldatu egin behar genuela. Orain geike izena du, geike da, arrasateko aditza da, alda edo daiteke, baina geike, geinke horre ibili ginen, prozesu bat zabaldu zen, eta erabaki izan geike hitza jartzea, bi aurpegi ere elkarren kontra jarrita eta irudi horrekin. Irudi hori herriko sarreretan ere badago, arrasaten ere euskaraz, eta geike ikurra dago herriko hainbat sarreretan. Horrekin lortu nahi genuen zen, irudi berri bat ematea, eta herritarrengana bastakit arrazago iristea edo. Bastakit lortu dugun, baina nik uste dut baietz lortu dugula. Hirugarrena, administrazio publikoa eta gizarte mugimenduak elkarlanean aritzea, hemen askotan aipatu da gaur goizean hori. Eta hori guk ikusten genuen ezinbestekoa. Hasieran, elkarlan hitzarmen hasi zenean, udalak hartu zuen pisu handiena, eta udalak antolatzen zituen bilerak udalak, egiten zuen gai ordena udalak, jasotzen zituen aktak udalean, udaletxean egiten ziren bilerak, nahiz besteek ere parte hartu baino, udalak pisu handia hartu zuen. Eta hori gero kontra etorri zen, hori esaten zen ez, gidaritza hori zalantzan jartzen zen, beti horre izan barrote zen, beti udala tartean egon barrote zen. Horre izan genituen alako tirabira batzuk eta egun ilun batzuk, eta azkenean, prozesu honek ekarri zuena zen, gidaritza hori, edo lidertza hori, 3 hankatara ekartzea. Batetik AED, Euskal Elkartea, bestetik Euskal Herrian Euskaraz, eta azkenik udala. Hori izango zen, lidertzaren 3 hankak horiek izango lirateke. Onurak ekarri zituen horrek, harremanak asko erraztu zirelako. Eta horrez gain, kafea ere bazegoelako. Eta horrek ere beti laguntzen du. Horrez gain, egitura bat eman behar taldeari, eta 3 mahai sortu ziren. Bata koordinazio gunea, bestea talde motorra, eta bestea talde handia. Koordinazio gunean dago udala eta AED, talde motorrean daude udala, AED, AEK, ekin da emakume taldea, eta Txatxilipurdi, aiziali taldea. Eta gero, talde handian daude gainerako eragile guztiak, ikastetxe guztiak, komunikazio taldeak, emun, aholkularitza zera, beste buruz ez dizkit aterako, baina ikusiko ditugu beste diapositiba batean. Hau da, elkarlan hitzarmenaren egitura, hasieran zegoen egitura. Zegoen hitzarmena eta azpian lan mundua, transmisioa izia eta ekintza taldea.
ez ziren taldeak, gaiak ziren, baina taldea bakarra zen. Bakarrak, talde bakarrean zeuden eragile guztiak eta dena hortik ateratzen zen. Orain zelan duko dugu, transmisioa, ikastetxeetan ez dakitzen, bale, eta orain zer egingo dugu eta ez zuen malgutasunik, ez zuen volumenik, ez zuen emaitzarik ematen. Eta hau da gaur egun geikek daukan egitura. Hor dago koordinazio mahai bat, gainean doka talde motorra, gero dago geike orokorra esaten dugunean da eragile guztiak, hau da geike, eta gainetik daude beste eragile edo norbanakoak. Bai, hau da, bi grafika kontuan hartzen baitugu, lehengoa zen, irauli eginda antolaketa egitura hori, irauli eginda. Lehen zen, atzera joaten naiz, uste dit, bai. Bai, lehen zen, piramidala, edo puntatik hasi eta goitik bera, eta orain kontrakoa da. Orain azken batean, kontuan hartzen da, herriak zer behar duen, herriak norbanako zer behar duten, eta hori lantzen da koordinazio mai horretan. Koordinazio mailan erabakitzen dira, ze puntu lantzea komeni den, edo zer etorri den hortik, herritik, eta hori eramaten da talde motorrera, eta erabakiak hartzen dira talde motorrean. Eta talde motorrean hartzen diren erabaki horiek, banatzen dira gero gainerako geikeko eragileetara, hala badagozkie, esan nahi dut, haien alorrekoak baldin badira. Bai, hori ere kontuan hartzen da. Bai, hau da, lehen zuek aipatu duzuena, ez da, gutxora bera, horrelako, antza hundia daukaten ustut, hemendik horrela sortzen direla orain, edo hau da atorrela, ez? Hau da atorrela, eraldaketak hau ekartzen duela. Irunen badago beste proiektu potente bat, ere antzeko egitura dauka, eta guretzat oso baliagarria izan da, hau, oso baliagarria izan da, asko lagundu izan digu honek. Eta laugarren gakoa zen komunikazioa. Komunikazioan arazoa genuen, ez genuen komunikaziorik, ez barne komunikaziorik, ez herritarrekin. Beti arazoak, goienan, zerbait kaleratu berbatzen bakoitzean beti arazoak, hau bai, hau bestea, hor erabaki zen. Komunikazioa lantzeko Cesar Martínez etorri zen, EHUko parte hartuz institutuko kidea etorri zen, eta kako batzuk eta jaso ganituen. Eta hor ikusi gero garrantzitsua zela, barrura begirako komunikazioa oso importantea zela, eta geldialdiak naturalki onartu behar genitula. Orain Euskaraldia bukatu eta lehenengo hiruhileko honetan, ez da apenas mugimendu handirik egon, geldialdi bat etorri da. Ezin gara estankatu. Horren arira eta gero agertuko da, maiatzean egingo dugu konexio saio bat, bertan eragile bakoitzak bere zertan ari den kontatuko du 10 minututan, eta denon artean ikusiko dugu, bakoitzak zertan ari den horretatik ze lotura egin dezakegun, beste eragileekin batera, edo talde motorrera zer eraman dezakegun, horretan laguntzeko, beti ere euskalgintzan euskarari begira. Eta hori izango da maiatzan, hori da modu bat, geldialdi horretan elkarren berri izateko, eta pixkat kafe batekin, edo ez dakit nola izango den, baina nire uste garrantzitsua dela, hemen gaude, honetan ari gara, eta kaso, egin dezakegu zerbait elkarrekin. Hori ere horrela adostu zen, eta horrela egingo da. Eta gero, kanpora begirakoak, kaldera ateratzea, batez ere herritaratzea, guk barruan egiten ditugun zera horiek, sortzen ditugun herriari erakustea, jakitea zertan ari garen, eta noski parte hartzea, onartzea, herritarrak ere gurean atzea. Ezagutaratzea eta soluzialak erabiltzea. Eta honekin lotuta, 2017ko abenduan 3 egin zen aurkezpena, herrian, geike taldearen aurkezpena egin zen, hor ikusten duzu ezkerraldean dagoela mural moduko bat, mural hori egin zuten geikeko eragile desberdinek parte hartzen duten eragileetatik batzuk etorri eta margotu, marraztu eta lako muraltxo bat egin zen,
buru handiak eran izan ziren, eta izan zen, gezurra dirudia, gaur egun hori, surrealista xamarra da, baina horrelako ekintza bateratu bat egintzen, herritarrak hurbildu ziren, eta gehiago aurkeztu genuen. Eta egintzen, Euskararen plaza izendatu genuen leku batean. Arasatek plaza leku horregetzun izanik, eta Euskararen plaza izena. Jarri zitzaion, plaka ere hor dago, eta gaur egun da erreferentzia bat euskalgintzarekin lotutako ekintzak, aurkezpenak eta bar egiteko. Eta da lekuan bertan, herrian zentruan dago, eta antxe dago. Eta hor bertan aurkeztu zen Geikeren lehenengo proiektua, eta zen Euskaraldia. 2018ko Euskaraldiaren antolaketa aurkeztu zen, orduan txegun horretan bertan. Eta hori izan zen Geikek heldu zuen lehenengo proiektu potentea, eta ez nola nahikoa. Baina, bueno. Eta lehen ikusi dugun grafika eta antolaketa horren bidez, lortu genuen, erronka horri erantzutea eta herrian Euskaraldiaren presentzia orokortzea, zabaltzea. Hau da emaitza. Hau da Geike. Hor daude, hainbat, ez ditugu, ez dizuet zerrenda. Bai, ez da AED, Euskal Herria Euskaraz, Udala, AEK, Ekin, Txatxilipurdi, Emun, Goiena, Herri Eskola, Arizmendi Eskola, Institutua eta Mondragon Unibertsitatea. Horiek dira Geikeko kideak. Eta horiek ziren elkarlan hitzarmeneko kideak ere. Bai, dana irauli egin dugu. Eta hori da, gero beste, ez dakit zenba denbora falta zaida, ez dut ikusten. Ja, ez da, bukatu, bale, hortxe, eskerronak. Eskerrona denoi, eskerrik asko egiten lagundu diguzuen guztioi, eta hortxe duzue izenak eta nori esker lortu bali izan dugun Geike. Eskerrik asko. Mila esker, hiruroi. Eta, eskatu ziaten, agian bukaeran, horrelako ondorio batzuk ateratzeko, eta nik uste badiala puntu batzuk, nahiko amankomunak izan direnak hiru interbentziotan, ez? Esango nuke, hiruretan aipatu dela hanka sozialaren eta hanka instituzionalaren beharra, eta bi hanka horiek egituratzeko, harremantzeko, dauden aukerak eta baita dauden zailtasunak ere. Nik uste hiruretan ikusi ditugula, bai beharra ikusi dugu, baina baita ere prozesu hori ez dela hain xamurra batzuetan. Eta beraz, hortik atera daiteken ondorioa ere bada, bortzirietan ere, prozesu hori aztertu egin beharko duzuela, eta harreman horiek ere berraztertu eta ikusi ez. Elkarlanaren ezinbestekotasuna, hiruretan ere ikusi dugu, elkarlana ezinbesteko dela, eta elkarlan hori ere zaindu egin behar dela, eta elkarlan horrek ere badituela bere koskak, eta bere goraberak, eta batzuetan erresagoa dela, beste batzuetan oztopak sortzen direla, ez? Hiruretan azaldu dira talde eragile batzuk ere, azaldu dira, hortxe daude. Eta, azkeneko eskeman ere zaioak, pixkat, nik uste eta aurretik ikusitako eskema batzuekin ere, antzekotasun batzuk ere badaudela, eta ikusten da azkenean piezak hor ditugula, ez? Talde eragileak behar da ere herrian dauden bestelako eragileen babesa eta horiek ondo koordinatzea eta herritarren gana iristea, ez? Egituraketarekin asmatzea. Eta egituraketa kasu bakoitzan aztertu egin beharko da. Kasu batzuetan eraiki, beste batzuetan berreraiki, beste batzuetan berrasmatu, egokitu, berritu, bortzirietan horre ere badukazue, pixatetxeko lan polit bat badukazue. Eta gero azaldu dira, nik apuntatu ditudanak dira, galdera berdintsuak ditugula, leku askotan, baina galdera hoiei, herri bakoitzak, eskualde bakoitzak erantzun propioak eman behar dizkigola. Erreferentziak hor daude, nik uste hemen gauza lagungarri asko ikusi dugula, beste ontzako ere, baina batzuetan ikaslei esaten nien, miluz ere tortze zinien publikoak, zuek kopiatu egin behar duzue, baina ondo kopiatu, Kopiatzen ere jakinin behar da. Eta batez ere gero, irakasle ez dadila enteatu.
Beraz, honek esan behar du, pues, egokitu, kopiatu, eta gero, bueno, hori ere egin behar da. Azkenean, asmatutako gauza asko ere badago munduan. Taldeen aniztasuna, aipatu du irantzun ere, eta nik uste hori ere, bueno, horrelako berrera ikuntza batean aniztasuna lantzea importante dela, eta hori abia puntutek egiten dela, ez? Lehen Mikelek ere aipatu du, bueno, oso berdinak ginen, eta orduan diferenten bila joan ginen. Pues hori ere egin behar da. Eta horrek esan nahi du, gaur egun zailagoa izan arren, kafeak hartu behar diela, jendearekin egon behar dela, ilusioak sortu behar diela, entzun egin behar dela, ez bakarrik hitz egin, hori ere importante, askotan hitz egitea gatoz, gu gaur etorrian bezala, baina entzun egin behar da. Eta gero espazioaren garrantziaren, nik uste Hernaniko, eta, bueno, espazioa eta leku aldatzearena, ez? Ere nik uste hor, Hernanin eta Arrasaten hor sugerentzia oso politak egon diela, ez? Zer mantendu, zer aldatu espazioak, espazio mugimendua, espazioa berrera iki, bueno, hor gauza politak entzun ditugu. Eta prozesuaren zaintza ere. Nik uste dut, hau egiten balin badugu, eta hori esan behar da, hau egiten balin badugu, da, egon nahi dugulako hobeto, baina hau egiten dugun bitartean ondo pasa behar dugu. Azarretuko gea noizean behin, guk ere ezabida eharrak baditugu, hola noizean behin, baina ondo pasa behar dugu. Hau proiektu polita da. Eta gero jartzen dugu ilusionagarria. Ba, ilusionagarria esan behar balin badu, ilusioa piztu behar du. Eta ilusioa piztu behar digu. Eta hori da lehenengo gauza, ilusioa piztu behar digu. Bestela gertatzen da, garai batean, meseta jutekin janean, apaiz batzuekin gertatzen zitzaiguna esate zutela. Anai maiteok, postu gaitezen. Eta hori ez da sinesgarria. Bago, sinesgarriak izan nahi balin badugu, aurrena guk sinistu behar dugu, guk ilusionatu behar dugu, gure artean sortu behar dugu konfiantza hori. Eta, bueno, gauza interesante asko entzun ditugu, eta pentsatzen dut galderaren bat egongo dela. Edo bi, edo hiru edo lau, gehiagotarako ez da denbora emango egun. Dira neurtzen hasiko naiz, bestela eneritzek bronka botakoit. Bueno, izan liteke galdera, izan liteke zer karritu zaituen, izan liteke zer kilikatu zaituen, izan liteke zer ilusionatu zaituen, edo izan liteke zer neakin ez zaudeten adoz. Bai, ea ba. Bueno, batetik, galdera hona da, ez dakit ite deun, ondo, baina hor azaldu detenen badagola galtzaunin zuzendaritza talde motorra da azken baten, hor azpieskualde bakoitzeko norbait badago. Eta denak 28 ezin gehalako izan ez, baina azpieskualde bakoitzeko norbait bai, eta gero adin desberdinek, generoa, beste gauz batzuk ere bai, baina batetik hor egonda azpieskualde bakoitzeko jendea. Eta gero bai, egia da, saiatzen gehala gu ere lekukin badu zerikusie, bilerak leku desberdinetan egiten, hortan saiatzen geha. Eta egia da alare, ni susmoa dauket, urte hauetan ikusi deunangatik, igual temporada batzutan herri batzuk presentzia handiago hartzen duela beste batzuk baino. Eta konturatzen gehanen, orrun hasten geha beste jende baten bile ez da. Baina pixkat, natural xamar ere bizi izan dugu. Dana dala, hasteko behintzat, zuzendaritzan denok egonda. Eta gero, azpieskualdeko bileretan ere, herri guztitako norbait egoten da. 28 horietatik nik uste harreman oso gutxikin pare bat edo hola dauzkegu. Eta ez daude Tolosako gehiago beste herri batzutako baino, oaingoz. Bueno, ez, hortxe. Minorian gelditu geha. Bai. Bai, Jon? Transmisioan ere bere bizikoa ze harreman edo zuzubi eraiki dire,
Bai, bueno, Arrasaten, goiena oso edabide, ez dakit, dimensio handitako edabide bada, eta beti izan du parte hartzea, egia da batzuetan ez duela beti maila berean parte hartu. Goienak laguntzen du, egimardean edozein ekintza plazara ekartzen, baliabideak jartzen ditu, kalderatzen ditu oso maiz, herri desberdinetan euskalgintzarekin lotutako ekimenen berri ematen du. Lotura estua dago, egia esan, goienarekin harremana handia da, eta edozer gauza dela ere beti goienarekin kontatzen da Arrasaten. Bai. Hortan, uste dugu oso garrantzitsua dela komunikabideen presentzia, azken batean, berak egiten duelako, zabaltzen lan hori ez, eta iritsi daitekelako munduaren beste puntara gaur egun, interneten adibidez. Oso garrantzitsua uste dugula, baina egia da, lan zama ere handia da, ez guk lan ematen diogu, baina bestela ere badaukate, eta ez da erraza izaten beti ere erantzun bera jasotzen. Baina ez, haien aldetik ere oso beti prest, hori bai, beti edo zertarako prest. Batetik esango nuke ataria da, hango komunikabidea, eta nolabait esateko eskualde gintza lan bat ere egiten dula, ze Tolosaldea batzuentzat existitzen da, eta beste batzuntzako ez hainbeste. Horren, atariak azkeneko urte hauetan nik uste lan ikaragarri egin dula hortan, eta jendeek eskualdearen ikuspegi hori gero eta presenteago daukala horregatik. Gero guk atariakin harreman zuzena erdi bat geha, nolabait esateko. Eta gero oain bai, azken aldi honetan pentsatzen gabiltz, zer egin dezakegun gehiago elkarrekin. Guk ere, iruditzen zaigulako atariaren zabalkundean guk ere lagundu dezakegula. Eta gure egiteko bat ere badala hori. Beak laguntzen digu gauzak ekimenak eta zabaltzen tabar, baina guk ere beraien ataria bea taberna guztietan egon dedin, gure lana ere badala. Eta hor badaukegu igual lanketa desente bat itxeko. Ez atariakin bakarrik, berria egon dedin ere bai, ze ez da, leku guztietan. Eta hor, topagunean eta tokiko menere esateko askotan dagoen refleksio bada. Momentu batean, herri edabideak, tokiko edabideak Euskal Elkartetatik sortu ziren, gero pixate onda kasu batzuetan, kasu askotan pixate, esango genuke autonomizatze bat, eta batzutan harreman hori galdu da, neurri batean behintzat. Beti badago harremana, baina hobetu liteken kontu bada bai. Ea beste galderaren bat. Venga, bat zaila jarri jesuek bat hola pixkate. Zaila. Arrasateko institutuan Euskara Batzordea dago, Euskara Batzordea gazteek osatzen dute, Arizmendi ikastetxeak ere badauka bere DBH-ko gazteekin batzordea, eta udala harremanetan dago zuzenean gazteen kezkekin eta euskalgintzan nola eramaten duten ikastetxeetan. Hori gehikera ekartzea zaila izan da, egia esan ez delako bere horretan kontemplatu, gazteak ere ekarriko ditugu. Ikastetxeak ekarri dira, institutua ere ekarri da, batzordetara, bileretara etortzen da beti bakoitzetik, bai Arizmenditik, bai herri eskolatik eta bai institututik etortzen dira ordezkariak, eta guk lantzen ditugun horiek eramaten dituzte, bertan lantzeko, edo eta kezka baldin dituzte, gure gana ere ekartzen dituzte kezka horiek eta lantzen saiatzen gara. Baina bere horretan proiekturik, gazteekin lantzeko proiekturik gehikek momentu honetan ez dauka esku artean.
Etortzen bada, ongi etorri izango da, ze gazte dira eta etorkizuna dira, orduan. Bai ikusten dugu garrantzitsua gurekin ekarri behar ditugula, gureganatu behar ditugula. Baina momentu honetan oraindik ere ez da etorri proiektu potenterik horretarako, baina gu prest. Ea besterik? Egin zuek, bestela guk egingo dizkizuegu. Guk gaztena esan dugu, baina erakarri ez dakit, erakarpen indarra handik ez dakit geneuken, ekarri inditeu, deitu eta hola xe. Ez da izan uholden etzaizkigu etorri, engantxatu bai. Eta gaina jarrita, herri hontan zen joan lehizket, herri txiki xamarrak izatek bentajak baitu eta denok ezautzea, orduan, lauko zerrenda egin eta telefonoa hartu eta hola xe. Ez dauke esplikazio handik. Eta gero egi esan gehatu, ez? Oaingoz behintza, bai? Bai, ni oso talde gaztea ikusten dut. Gehiago esango dut, ikeragarri gaztea ikusten dut. Hau, Samuel. Guk galtzaundik harremana badu Tolosan, badago futboleko klub handi bat, eta oikin lana zuzenen egin izan da, teknikarien bidez, eta lanketa berezik egin izan die. Eta gero esperientzia hori abia puntutzat hartuta bestetan egiteko asmoa ere beti agertzen da. Zizurkilen esate baterako futbol talde handi bat badago. Gero harreman zuzenagoa beste kirol batzukin gure kasun pelota eskolakin esate bateako alegi aldean eta harreman zuzena daukeu, eta horren zuzenen galtzaunditik ez bada ere horri biligea. Eta gero Kike gaipatu duen lehen aixialdiaren zea horita hor dago. Hor dago, hoi dena hor dago. Eta pixkat gu bintzat nik sentitzen dut pentsatzeko aldi baten ere bagaudela hor nolaekin, ze hainbesteko eremu handi da eta hainbeste jende ibiltzen da, indar pixka bat ere beharko litzakelako hor eragiteko, baina ikusten da egin behar dela. Eta gero beste zea batzuk ere badaude, dantza taldeak esate bateko bilagonan indarra handia du, eta erabat euskaraz funtzionatzen du. Olako beste alor batzuk ere badaude, igual ez dana kirola, baina jende desente elkartzen duen zerak. Herri batzutan asko, beste batzutan hoi ez da existitzen, baina aixialdia orokorrean hartuta badago harremana. Arrasaten geikek ez du kirol elkarterik momentu honetan, ez dago kirol eragilerik gure artean, baina udalak eta AEDek, Euskara Elkarteak, zuzenean lan egiten du kirol elkarteekin. Pasaden udazkenean egintzen kirol entrenamentuetako neurketa bat, baloratzeko ze euskara maila erabiltzen zuten, bai parte hartzen zuten umeek, bai entrenatzaileek, bai klubetako zuzendaritza taldeetan ze euskara maila duze jasotzen zen. Eta baditugu ordatu batzuk, eta udalak AEDerekin elkarlanean, prozesu baten hasiera, oraindik ez dakit, oraindik ez dago data finkatuta, baina hasiko gara, pixkatek, kirol klubekin eta horretan sartzen. Arrasaten oso erdaldunak dira klubak, oso erdaldunak. Bakarra da momentuz, eta justu aste honetan iritsi zaigu, Euskara Plana eskatu digu Mondra futbol taldeak. Oso potentea da, kide asko ditu, ume eta gazte asko dabiltza futbolean, eta oso positiboa da hori.
baina bakarra da. Eta horretan ere hasiko gara. Eba, besterik bai? Ondo ari zara. Irantzu. Klabea. Nik egia esan ez dakit zein den klabea. Egia da hori. Nik esan dizuet 20 urte da matzikit, eta orain dela 20 urte zegoen panorama, eta orain dagoen panorama, gu, hasieran gainera, adin maila ere, ikusi dezute, hor oso jende gaztea dago, eta gainera oso gauza politia gertatzen dira, hori egia da. Adin ezberdinekoen artean, guri gertatzen ari zaigu batzutan, gauza batzutan, adin pixka batekoak, ez diala oso sentitzen, oso jende gaztea dagolako. Justu kontrakoa gertatzen ari zaigu, ez? Jardunaldi feministeta bagoaz ez dakit zer da, zarrentxonak esaten digu, esken eradinekoak zenbat goaz. Ez dakit, hori gertatzen ari zaigu, egia da. Baina, da oso fenomeno berriare bai, nik uste dut postekoa dela, eta baina, baita ere iruditzen zaigu, eta gure artean hola komentatzen dugu, orain modan dagoen zerbait da ere bai, ez? Neurri batean. Osa, ez diot kendu nahi garrantzia, ze uste dut, oineria da. Barkatu. Uste nun itzali nula. Nola pasatzen nahi hau. Baina, baita ere gaude pixka bat, momentu honetan, egia da, gertatu da, martxoak 8 horien bueltan, eta gertatu da hor fenomeno bat, gure ustez, apreziatzekoa eta kontuan hartzekoa, baina, bestetik baliatzen nahi da ere asko hori, ez? Esan nahi dut, botere baliatzen duten zerbait da, ez? Modan jarri da, eta orduan ikusten dugu, orduan gaude pixka bat ere tentuz, neurri batean. Bai iruditzen zaigu, politia dela, nik uste klabe oso importante dela ondo pasatzearena, benetan. Hori uste dela, zezgoaz, ondo pasatzen ez badeu beste zeregin batzu ditugu, hori nahiko garru eukidegu hasieratik, hernanin konkretuki, esaten dagunean kafe hartzeak edo disfrutatzearen asunto hori. Eta inkluso ikusi ez dute parte hartze prozesun ere tartean jolasak sartu, ez dakiz zer, eta bai bilatzen dugu adinez berdinaikoen artean ere hori, bai, disfrutatze bat, hori egia da. Baina, nik klabea ez dakiz zein dan, baina bai egia da, gaudela pixka bat disfrutatzen, baina eraberean kontuz, hola gaude ere bai, Osea, pixka bat.
Bueno, jaterdik dira, eta esaten diate, bueno, ondo, eskerrik asko. Galderengatik, bueno, eskerrik asko hirurei ere. Ni uste klabe asko atera direla, eta galdera batzuk, botatako galdera batzuk ere hor ditugu, eta bueno, hortan ari gara, galderei erantzuten asmatzen. Errezeta magikorik ez dago, baino saiatu gabe ere ez dago ezer. Beraz, bueno, hemen kuadrilla polita bildu zarete, eta nik uste, bueno, ikustea gainera nik uste pozgarria dela, eta berazgarria dela ikustea baten, besteen, han eta hemen, bueno, ari garela, kezka eta ilusio berdintxoekin ari garela, eta beraz, bueno, batean eta bestean, batek asmatzen duenean besteak ikasi, batek hanka sartzen duenean besteak ere ikasi, eta bueno, hau horrela da bizitza. Horrela egin dugu, azkenengo hamarkada hauetan, eta horrela egiten jarraituko dugu, baina gare berrietara egokituta, eta nik uste, hori, bidegurutzearen ikusten da, ez? Arrasaten, aldatzen, Tolosaldean aldatzen, Bortzirietan aldatzen, fase aldaketa bat dago, eta asmatzen dugun ondo egokitzen, eta sortu zaizkigun galdera berriei erantzuten. Eta, bueno, bide horretan, bide lagun izango gaituzue. Topagunetik ere esan diezazueket, edo zer gauzetarako, behar duzuenerako, hemen gaituzuela. Beste esperientziak ezagutarazteko, dakigun apurtxo horretatik laguntzeko. Eta gu ere, ez zuen gandik ikasteko pres, beraz, bekauen laletxe eutxi gogorre, Bortzirietan, eta ejemplu hona eman beste lekuei. Hori ere importantea eta. Bueno, eta orain, lanean jarri behar zaituztete. Guk ja gure egin dugu. Allá, cuidaos.